Arratsalde on deizuela guztioi eta hementxe berriz ere zuzenean badakizue korrikak ez duela etenik, are gutxiago Hamaika telebistan. Honezkero kilometro dezente egingo zenituzten ziur pantailaz. Bestalde, beste hainbatek korrika noski baietz, eta gaur arratsalde honetan, gaur eguerdi parte honetan gainera, beste hiriburu bati helduko diogu. Herriberako hiriburuari, Tuterari, izan ere inguratzen ari zaio korrika, eta behin bakarrik ez birritan gurutzatuko du gaur Tutera korrikak, beraz euskararen aldarriak alderik alde josiko du gaurkoan Tutera. Eta ikusten duzue kilometroak ez duela etenik, eta alaxe segitzen duela korrikak, atzo Iruñerria ederki asko gurutzatu ostean, gaurkoan ere ez du eta atzean geratzeko inolako asmorik. Eta gainera, bide horretan lagun izango ditugu, eguerdion, Miren Lagurburu, eskerrik asko beste behin ere, hemen izatearren. Plazerra bat da beti. Korrika egiteko tarterik izan alduzu? Ez, hasierako kilometro egiteko asmoa nun eta honea etorri nintzen, orduan aitzaki harrapatu nun oain ere eserita geratzeko. Hondarribiako kilometroak kontakizunean, ez da? Hemen izan zintugun, tira, urrunetik baina bizitzeko aukera izan duzu, ez da? Bai, emozioz bizi izan nuen gainera, eta bai, hartuko dut tartea Donostian ez bada, hartuko dut Hernani seguruna. Hernani, akaso hori astertan izango, ez da? Honezkero buruz dakizkigulako, kasi korrikaren joan etorri guzti horiek eta xorkizia, plazerra, gaur geurean izatearren. Nerea plazerra. Badakigu gainera, planak aldatu dizkizugula, gaur beste itzorduak bazelako Donostialdean, ez da? Bai, alde bat Donostian geneukan Palestinen aldeko manifa, eta joateko asmo nuko, baina hemen gustura. Ba, eskertzen dizugu, eta horri buruz ere tartetxoa aterako dugu izan ere gaur aktualitateak nahi eta ez Tutera aldera garamatza ikusten duzuek, aste jondik Tuterara bidean dela korrika, baina gaur ordu honetan bertan Donostian baita ere bada hitzordu garrantzitsu bat, Euskal Sortzaileek deitutakoa gainera, Palestinak bizi duen egoera tartean hartuta, eta Miren hain zuzen ere ikusten dugu. Irudi horiek deitzaileek Donostian bertan egindako hitzorduarenak dira. Gaurko eguna, aipatu dugu korrika garai berezietan ari dela zeharkatzen da Euskal Herria. Palestinako gertakizun guztia, gerra danborrotxak zentzuen batetan, eta Euskal mundua, Euskal Herria ez da hortik aparte geratzen, ezta? Hori da, ezin diogu bizkarra eman urruti dela eta ezin diogu bizkarra eman gertatzen ari den ankerkeri horri. Eta zorionez gure kultura eragileak mugitu dira, indarrez mugitu dira, eta gaur deialdi oso polita antolatuta dute, gainera eguraldia lagunda dugu, beraz gu hemen gaude, baina zatitxo bat ere badaukagu hor kontzan, eta espero du jendetzak erantzungo zuela deialdi politi honi. Zure bat zenuenez, asmoa joateko, ondo azaldu diguzun moduan, gaurko hitzorduak badu garrantzia eta ezoikoa da, egoera ezoikoa denez, ezoikoa ere bada, kulturgintzako halako ordezkaritza zabala ere bat egin da ikusten, ezta? Bai, ezoikoa da, baina aldi berean pozgarria da. Pozgarria da sensibilitate hori edukitzea, eta siglo guztien gainetik kultur egileak hain zuzen ere olako dei bat egitea. Ze kulturarik ez dago herri motel batean edo herri sumiso batean. Kultura eta kontura kreatzailea da beti. Eta kreazio hori ematen da hain zuzen ere herri bizietan. Eskubideak defenditzen diren herrietan. Eta Euskal Herriak badaki zer den eskubidea defenditzea. Eta horrek garamatza ere Palestina bizi du momentu latzau, hain zuzen ere, salatzera eta aboza altxatzera izugarria gertatzen ari dena. Eta gizatari erentzat pobrezi izugarria da, dagoen pasibotasuna, dagoen utzikeria, dagoen bestaldera begiratzeko joera hori. Ezin dugu begiratu bestaldera, aurrez argi begiratu behar dugu, han hiltzen ari diren milaka aur, emakume eta gizaseme. Beraz, ezinbestean, euskera herriarentzat arnaz berritzearen bezala zen, kultura da euskeraren espresio importantean bat, eta guztiz uztartu diduaz ekimen horiek. Ba, alaxe,
ikusi duzu deitzaileen agerraldiko irudiak direla horiek, eta Donostialdeko irudi gehiago ere espero ditugu, baina esan da bezala, ordu honetan da hitzordu hori, eta izango dugu tarterik horri buruz aritzeko, izan ere, gaurko gonbidatuak platoan izango zaituztegu, arratsaldeko 3 arte, beraz, izango dugu tartea horri buruz ere aritzeko, eta esan da bezala, irudiotan ikus dezakezuen bezalaxe, Kastegondik Zuterara bidean da, eta une honetan, gure esku dago ekimenaren lekuko hartza da gainera, eramaile dituzue, ikusten duzuen bezalaxe, gure esku dago ekimeneko ordezkariak eta atzean. Akaso, errepide estu gaualdeko kilometroak antzematen da, jende multzo bat elkartzen ari dela. Honezkero, Tutera aldera gerturatzen ari gareraren seinale argi eta garbi. Lasai, lasai, lasai. Kipi chapa, kipi chapa. Kipi chapa, kipi chapa. Kipi chapa, kipi chapa. Venga, aurrera, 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 goaz. Aurrera, aurrera, bio. Osondo, osondo, mañero, mañero, mañeruko. Ederra zaete, ederra. Ekidaki bekane, astitu! Haupare, beka! Beka! Beka, farmacéutica, beka! Astitu, lepokoa! Tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Ile orde bikainak dituzue, kolore biziak, aupa zuek. 625 kilometroa, Euskararen aldez 625 kilometroa, Osasun etxeko langileek erositako kilometroa, eskerrik asko AEKako korrika laguntzeagatik, bultzatzeagatik, Euskara gure eskualdean ere bultzatzeagatik. Eten guztioi eskerrik asko! Aupa, aupa, aupa! Aupa! Eskerrik asko AEKako kilometroa erosteagatik! Aupa! Momentu honetan Amaiurrek dauka lekukoa, aupa, aupa! Gozatu! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Aupa, aupa! Momentu ederra! Goaz, aldapa gora! Duen erritmoan, bale? Poliki, tipitapa, tipitapa! Lasai, lasai! Tipitapa, tipitapa! Eta bagoa, ea, lekukori erdian! Osondo, tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Eta bagoaz, zelako meritua horrela korrika egitea, zorionak haupaztu! Baina imagínatu aurrera badaezpada, tipitapa, tipitapa! Jose, haupa, Jose! Haupaztu! Haupa, haupa, txalo bero bat beraren zak, mesedez! Gonaztu, gona, Jose! Jose, eta? Aribi, haupa, bikote, ze polita! Horrela azte egun berri bat, mesedez, ze polita gora zuek! Izugarria da hau! Azen olako irudiak utzi dizkigun korrikak gauean zehar, eta ikusten duzu honezkero, Tuteran sartu berri dela korrika, eta Tuterako karrika horiek gurutzatuko dituela, gainera, espero da gainera, hainbat ordezkarik hartzea, izan kirol kulturelkarte, ikastola, guraso, ikasle, Tasio, nork esango teziguken duela hamarkada batzuk, Tutera hain bizi ikusiko genukeenik eta hain euskalduntze bidean, hain euskaldun haurtzaro garaian bazegoen joera herriberan udarak pasatzekoa, euskaldunok mugitzekoa, baina ez genuen sentitzen Euskal Herria zenik. Akaso, belaunaldi berriek beste guzta bat utzeko ote dute? Nik uste dut baietz. Nik uste dut
poliki Nafarroko herriberan ere ari dela normalizatzen euskara ez inoren kontrako arma bat zela, baizik eta guztion patrimonio bat, guztion altxorra, eta altxorrak ezin dira, gustatuko zaizu gehiago edo gutxiago, mira, altxorrak inoiz ezin dira baztertu, ezin dira mespreziatu, ze batzuntzat behintzat altxorrak beti dute erakartasun berezia, eta euskara oinarrien dago, herriberaren oinarrian dago, eta beraz, lingua navarrorun ez zuten zerbait alperrik esaten. Orduan, nafartaren hizkuntza da euskara, bizkaitarrena da bezala zen, oinarriz denok nafarrak eranez, baina dudarik ez dago, herriberan poliki urteetan erendut euskararen kontrako gorrotau faltsu bat, gezur askotan oinarritua, eta baina poliki herria berreskuratzen ari da historia berreskuratzen du neurrian euskarare bai. Miren, unkigarria dira irudi hauek, egia da eguraldi ederrarekin gainera, azenolako giro batzu, giro ederra aparta zegoen, eta ziur asko eta asko izan direla bart gaua Tafallan, eta Tuteran gau giro ederrean pasa dutenak, ez dakit, gaur hiriburutzat jarri dugu Herriberako hiriburu, Tuterak baduelako eta merezi duelako alako aitortza, eta garaiotan gainera korrikak hori balioan jartzea ariketa polita da, ezta? Bai, nik uste dut, behar bada urruti geratzen zaigulako Gipuzkoarrei eta horrela iruditzen zaigulako eta estelako Gipuzkoa bezain berdea edo iruditzen zaigu, Euskal Herria bai, baina hangoa urrutikoa ez da gizet. Eta guri ere balio digu, jabetzeko, Euskal Herria nolakoa den konturatzeko, eta gainera horrelako eguzkiarekin badirudi uztailean egiten ari garela korrika, eta ez martxoan, beti euripean eta elurpean ikusi dugu, eta oraingoan denak mangamotz eta galtzamotzetan dabiltza, ederra da. Eta Tasiok esan duen bezala, herriberan ere euskara zerbait modu positiboan ikustea. Eta berez oso euskal zaleak direnak ere ez susmoakin begiratzea, euskarari begiratzea, euskarak bere izaerari egiten dion ekarpen positibo bat bezala. Nik uste dut hori badala lorpen handi bat, eta behar bada ez di joana guk nahiko genuken abiadan, baina ederra da ikustea, leheno pentsaezina ziren eragile batzuek gaur egun prest daudela euskararen alde kilometro bat korritzeko. Nik uste dut oso simbolikoa eta politia dela. Entzuleok eskatzen diguzuen bezala, goazen lasterketa eder honen zuzeneko ahots hori entzutera, sare sozialetan jartzen dutelako ze urduritasuna Tuteran, jendea zain dago eta korrikak izugarrizko arrakasta izango du baita gaurkoan ere. Goazen zuzenean Tuterara, ze gaurkoa itxura guztien arabera, benetan ikusgarria izango da, zalantzarik ez. Euskara ikaslea, era oso jatorra, euskara erabiltzen dutena, kaixo, eta arro, tipitapa, hemen gaude, gurekin, oso ondo, eskerrik asko zueri ere. Venga, abera, gora, gure kupon, arro gaude. Arro Tutera, korrika! Arro Tutera, korrika! Arro Tutera, korrika! Arro euskara ikasi, arro euskara erabili! Jende gehiago, Tuteran jaiko jende gehiago. Hauen lozokoak dira, ezta? Lezokoak dira. Lezoko gazte asamblada edo etorri da Tuteran jairekin gazte burua pasatzen, ezta? Horrekin bizin izagete, oso. Ikusten zarteko bankarta, mesede. Ikusi behar dugu kantarta, bale?
Apa tutera! Ze guapa zaude, ze guapo zaude. Atzera begira, zema jende dagoen. Gero laukatu garela. Ze laukatuta, ze laukatuta. Abestiak alaxe dio, eta gazte jendeak darama lekukoa, noski baietz Nafarroan, bereizgarria izan da, nabarmen, ze belaunaldi gazteak izan diren, atzoko Iruñerriko lekukoa ere benetan gaztetuta atera zen, eta Nafarroako lekukoa benetan gaztei joala berretxe egin izake baita gaurkoan ere. Eta aipatzen genizuen urduritasunez, jendetza batzen ari zaiola korrikari ilusio handiz, udane arbeo lankidea tuteran bertan da, aurrera udane zer nolako giroa antzematen da, pentsatzen dugu gaurkoa ere jendetsua izango dela, zalantzari gabe. Eguardion entzutena. Aurrera udane entzuten dizuguta. Eguardion entzutena, mentzuten. Badirudi baditu Bai, hemengo de tuteran, murtxan bidean jendetza dago bertan. Euskadun asko batu dira korrikara, Arro herri korrika honetara, eta murtxantera biran gaur puntu garrantzitsu bat ere badugu, izan ere Nafarrako travestien kilometroa izango dugu bertan, berezia izango da, eta aitortza ere egingo zaie bertan. Ondoren kaskantera egingo du korrikak, eta berriro ere tuteran sartuko da korrika beste behin, orain tutera jarraitzen dugu, baina herriberatik itzulea eren tutera handira helduko da, eta bertan argia ikastolak hartuko du datorren ikastolak gainera 40garren urterrena izango du argia ikastolak, eta aukera du saioa jakin egoteko eta elkarrizketa bat egiteko hurrengo orduetan. Baina jendetza harro dagoen herri tutera, euskalduna, eta hemen ditugu aldarriak. Alaxe izango du berri gehiagorik, lasterketatik zuzenean, badakizu Hamaika Telebistak izugarrizko ahalegin egiten duela 10 egunotan zehar, eta udane ondo baderitzuzu, bere halako batean ere izango du berri gehiago, oraindik ere tuteran bigarren itzulia izango duelako gaurkoan korrikak. Eskerrik asko dani, gero arte. Alaxe, eta aipatzen zuten, tuteran bigarren itzulia egin aurretik, kaskante, murtxante, alditaz ez dut aipatu, guztietatik ez da beti pasatzen korrika, baina honezkero gehiago ezagutu duenik bada, besteak beste herrigorari esker. Zenbat auzolan, bertako kooperatibatan, zeinen garrantzitsua korrikaz haratago, harreman horiek eta euskara ardatz hartuta gainera horri bide ematea, eta ziozuk horri buruz zertxoet badakizu, ezta? Bai, ni oso barneratuta daukat, eta oso importantea nola sortu zen, nola sortu genuen herrigora. Konta iguzu pixka bat, Tasio. Eta ziur askok ez dutela behar bezala ezagutzen. Herrigora sortu zen Sartagudako bilera baten ondoren. Lodosa eta Sartagudako ikastolak antolatu zuten euskara ikastolaren eguna duela 11 urtarrila, 2013ko urtarrilean. Eta deitu gintuen, hanbat euskalzale, Euskal Herri guztiko euskalzaleak. Esanaz oso larri gaude, eta horretzen naiz izugarrizko elurra egin zuen. Urtarrilan zen, izugarrizko elurra. Eta altube oso gaizki zegoen pasatzeko, bildu ginen, Tasio, orentxo segituko dugu, baina guazen aipamen berezi bat egitera, lankidei baimena eskatuko diet, pantalla oso ikus dezagun Union Tuteraren lekukoaren txanda, aipamen berezi egin nahiko genioke, Union Tutera futbol talde baina askoz ere gehiago da, eta ikaragarria da zenolako ekarpen ari zaion egiten tuterako herriari, emakumezkoen kirolari, kirola beste balio batzuetan eraikita, eta egunotan ikusi gu gainera Jago Arrasate bera, Mikel Labakarekin, gonbidatu dituzte, euskara, kirola, eta herri baten garapena, kohesioa, egia esan da,
hau, ez dakit, esportatzeko moduko asmakizuna badute, Union Tuterak uste dut kirol arloan izugarrizko erakustalea eman duela, eta justu gainera une berezian ere hartu dute lekukoa, ez dakit, atzean geratu zaizkigun, ez ditugu eta behar bezala ikusten. Tasio, ez dakit, Union Tutera gertutik ezagutzeko aukera izan duzu, baduzu berri handirik, sare sozialetatik akaso baita ere? Bai, batez ere, eta errigurak ere harreman zuzena dauka, beraiekin. Horrek adierazten du, herriak zenbaterako gaitasuna duen gauza berriak sortzeko, eta merkatuak, eta komerzializazio, eta merkantzia, dena merkantzia bihurtu nahi duen gizarte honetan, bestelako balore batzuk ere badaudela gizarteratzeko egiten duten alegina. Eta holako bada, kirola ez da bakarrik negozioa, kirola asko gehiago da. Eta euskararekin loturi dago, noski, bizitzako beste tarte importante badelako, eta holako iniziatibak egiten gaitu desberdin. Egiten gaitu asko sensibleago eta bestelako herri bat egiten gaitu hain zuzen. Zentzurretan gainera ikusten duzue, ez dakit behar bezala apreziatzen duzue, baina agerraldia da Union Tutera kirol taldearen babeslea, eta agerraldia bada, une honetan herriberan izugarrizko ekarpena egiten ari den gizarte mugimendua, kirol zalea berezik ez zara miren, baina ziur Union Tuteraren partida batera joango zinatekela, ezta? Bai, eta orain bai esan dezake da gani, ez nintzake futbol partida batera inoiz joango, baina Union Tutera animatzera joango nintzake. Erakutsi duelako lehiakortasuna eta zaratago badago dela bestelako gauza jokoak partidan. Eta partida horretan oso garrantzitsua diela denentzako tokia edukitzea, baita hizkuntza, bai sexu edo bai ezintasun bat duten nintzat, dene daukagula gizartea jokatzen ari den partidan tokia. Beraz, Union Tutera animatzea joango nintzake. Bai, ikusten duzue, Union Tutera, gaurkoan ere, lekukoari ez du helduta. Baionara helduko da lekuko hori. Arroz sentitu lekuko eskua. Hartzan lekuko hori Union Tutera. Hori da. Venga, tapa gora pizkatzea. Venga. Onkuz, Tutera nere! Aupa zuek! Bagoaz, Tuteratik, oso ondo, Union Tuterari esker, urrengo lekuko eramailea laizteri aurkituko dugu. Azken metroa egituzue, eskerrik asko bihotzez, Union Tutera, jarraituko dugu euskararen alde lan egiten, elkarrekin, eta dantza! Hizkuntzaren malabaristak, ahoak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herriz herri garoko gara.
Zu idazle optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara korrika, atera gara herrizarrien arropo gara. Ozen, tutera nere! Tutera nere! Dibitaba! Tutera, arro, euskaraz! Tutera, arro, euskaraz! Eskerrik asko bihotzez! Eta gero arte! Hemen daukagu lekupaiaketa! Eskapistak, euripe, ilusionistak, bidera zabaldu kultura atera gara Horrengo kilometroa baina, lab sindikatua, tuterako lab sindikatua. Hauak ere beti korrikarekin, beti korrikarekin. Union Tutera Kirol taldearen lekuko tarte hori bukatu da eta lehen eta sortizari eten egin diogu, baina gizitze egun. Atzera egin du, errigoraren sorrera horiek kontatzera, hain zuzen ere hitzakia baliatuta Tuteratik Murtxantera bidan dela, Murtxante, Kaskante, Ablitas, tira, zenbat historio, baina atzera egin duzu, konta eguzu, Kinkalarrian zeuden, inguruko ikastolak eta... Bueno, deitu gintuen laguntza bila. Eta, bueno, Bazkalondoren kontatu ziguten bizka bat zen liberako, Tuterako, Laudosa, eta gudok ikastolen egoera, oso lagia zela euskararen egoera, eta bat. Eta bukaeran, banako nik idea bat aurretik, aspaldetik bueltekan ebilela, eta esan nien, zuek batzuk hemen nekazaria zerat, ez da? Bai, altxatu zuten eskua, bosei guraso nekazariak ziren. Gaizki planteatzen ari gara gaia. Beti Gipuzkoara du Bizkaiera begira zaudete, esanaz, mesedez etorri zaitezte, lagundu gaitzazue, eta ba. Eta hori, zuek baduzu zerbait eskaintzeko. Eta zerbait oso importantea. Guk egunero jaten dugu 3-4 aldiz. Eta zuek daukezu hemen Euskaratiko janardirik dispensarik onena. Orduan, zergatik ez dugun beste modu batera planteatzen. Bale, zuek behar duzu nolabait euskararako laguntza bat behar duzu. Zuek baduzu zer eskaini. Eta eskaintzen duzu gainera janaria. Orduan, zergatik ez dugu planteatzen, zergatik ez zara empoderatzen pixka bat, esaten, guk eskaintzen dugu hau, eta behar dugu euskararako laguntza. Eta goazen elkarlan sortzen, eta beraz, 3 klaben inguruan planteatu genuen. Euskara erdigunean. Elikadura buru jabetza, edo bertako janaria, bertako produktuak, bestetik. Eta 3. elkartuketa, eta nola betxeko Euskal Herrian inguruan sortzen dugulako proiektu bat. Eta urte hartan, hasi ginen, oso ondo izango lautzeka, baina non egin behar da hori, bildu ginen 3-4 persona, eta martxan jarri genuen. Eta urte horretan bertan, bukarean, eraman genituen 13.000 euro, Tuterako ikastola da, saldu genituen 3.000 saski, eta porzentai bat joan zen euskararen laguntzarako. Eta hortik, hori izan zen hasieran nolabait. Gero gazte batzuk izan zuten. Proiektu guzti mali badugu zuen, egingo dugu. Hartu zuen esku. Eta hori gazte batzuk, Pedro Eranburu, Xabier Gogenola, eta beste batzuk, bildu ziren eta joan ziren errigora, pizka bat, gurea izan zen, nolabait, momentuko erantzun bat, klabe batzuk planteatuz, eta antolakuntza oso gutxiaz, bihotzaz, jokatuz, bitartekorik gabe, baina martxan jarri genuen, eta gero gazte batzuk hartu zuten, eta erregulari eman diote beste itxura bat, eta beste proiektu oso indartsu eta potente baten itxura, martxan dagoena, eta etorkizuna handia eduki dezaken hain zuzen ere. Eta horrekin lotu dezaku, da, 3 elementu guztiz beharrezko euskara, elikadura eta lura, gure arteko
harremana, komunidade bat gera, hori, eta hiru elementu horiekin izugarrizko ilusioa sortu dut, horrek aukera eman digu auzolanerako. Eta aurten ere, habilitasen egin genuen auzolana, eta, bueno, goiza batean, 300 persona bildu ginen, eta egin genitun, 8.000 saski prestatu genitun, banatzeko. Etzan noski auzolana bakarra izan, gero auzolana hori herri-zerri eatzen da. Baina indarri izugarria dago, asmatzen dugunean eta herriari eskaintzen dugunean, modu naturalean eta zabalean proiektuak herritarre badakite erantzuten da badakite eskertzen. Horren adibide da duela gabe. Eta horrek izan du hasieran diruaren porzentai bat ematen genuen ikastolei, AEK, hasieratik izan genituen AEK ikastolak, ikasbatua sortzen, eskola publikoetako gurasoen elkartea, bide lagunak, eta poliki-poliki, momentu honetan, sortu da agerraldia, hortik, hain zuzen ere, oso iniziatiba potentea, ager, Erroma garaiko, Nafarroa erdialdetik beheko parte guztiak ere deitzen zioten erromatarrek, eta berreskuratu da izen hori, eta agerraldia izenez, euskara sustatzeko, zonalde guzti horretan euskara sustatzeko elkarte oso emankor bat, eta batez ere dinamikak batzeko. Dinamikak egon ere badaude, ikastola badaude, eskola publiko batzuetan lortu da euskara, oraindik izugarrizko oztopoa da legala ez izatea, eta hori da Nafarroak bizidun arantzarik importantenik da, injustizi itzela da, hizkuntza bat nola egon daiteken zatikatua lurralde batean. Baina poliki bide horiek ere egingo dira, eta ni ziur naiz, horrengo urteetan ezagutuko dugula legeztatzea eta lingua navarrorun hori nafartaren eta euskaldun guztien hizkuntza izatea modu oso naturalean. Hor gainera, miren, atzo Iruñerria zeharkatu zuenean Korrikak, Nafarroako Parlamentuko lehendakariari eskura eman zioten eskakizuna, zonifikazioa... Euskal Herrian euskarazeko kideek eman zioten ez bakarrik Korrikako lekukoa, baizik bestelako eskutitza bat, esanaz bukatu egin behar dela, egoera ulertezina horrekin. Nik Errigoraren inguruan aitortu beharra daukat, nik tasio bada urte batzuk ezagutzen detela, eta orain dela 11 urte esan zidanean, zein zen asmoa, nik esaten nuen tasio, nik miresten zaitut, baina honekin hau ez doa inora. Nola erosiko du jendeak, zainzuriak, tentan baina gareiztiago euskera laguntzeko asmotan, da nik ez nion ikusten, esaten nion, nik badakizu asmo honez haizeala, baina ez dut ez daudoaz paretaren kontra, eta berriz ere esango dut, ni ez naiz estratega, ez da partxisean ere, eta orduan ere ez nuen asmatu. Tasiok esplikatu zidanean asmoa zein zan, ez nion ikusten, esaten nuen, Tasio gaixua, aida berriz ere, eta bera, bete-betean, gaur egun oso jende gutxi dago, ez duena ekimen hau ezagutzen, eta ez duena begionez ikusten. Beraz, orduan ere nik ure egin nuen, barko jokoa baliz, nik ure egin nuen, ez duen orduan ere asmatu, eta Tasiok berriz asmatu zuen herri honek behar zuela horrelako ekimen bat, behar horri erantzuteko, beraz, oraindik gehiago miresten dut Tasio. Eta zer esanik ez, garai hartan gainera akaso elikadura burujabetza eta elikaduraren garrantzia etzo nahin erdigunean, eta urte gutxian ere guzti horrek ere izugarrizko iraultza izan du, beraz guztiak bat egin du gure zorionerako, eta akaso etorkizunari begira uste baino askoz estrategikoagoa izango da Errigora bezalako ekimen bat, agerraldia bezalako gizarte ekimen edo iniziatiba batean garatzen ari den guzti hori. Askotan, instituzioek erakunde publikoek dagozkigun baliabide edo dagozkigun eskubide horiek bermatzen eta laguntzen ez digutenean gure kabuz ere aurrera egin behar delako eta instituzioak atzetik etortzera derrigortu. Ikusten dituzue, ikur ugari direla, Duteratik Murtxandera bidean dijoa, aipatzen ari ginen Euskal Herriko, Nafarroako
baratza hori zeinen aberatsa den inguru hau eta aberatsa zentzu zabalenean gainera. Tira, Murtxantera bidean badi joala ikurrak aipatu dizkizuegu, goazen une batez Donostia aldera, bertan badakizuek gaur deialdia badela, eta Donostiako badia inguruan ehunka eta ehunka lagun batzen ari direla, Palestinan gertatzen ari den txikizioa eta gertatzen ari den genozidio horri stop esanaz eta berelako gelditze hori eskatua. Zirudi batzuk badituzue, bertan sortzaileek 50 metroro euren sorkuntzak egiteko erabaki hartu dutelako, baina segidan ikusiko dituzue, irudi batzuk baditugula, lankidek bertan izango dituztenak, non Kontxako badian zehar ehunka eta ehunka lagun ikus ditzakegun manifestazioan bildutan pankartaren atzean. Horiek berehala izango ditugu, bien bitartean ikusten duzuenez beraz, Donostia aldean, ikusten da gaur korrikak Euskal Herriak batu egin dituela, zeinek esango zigun martxoko data hauetan, hondartza giroa izango genuenik eta herriberan ohiko denez eguzkitsuago, hori bai. Eta Donostiako irudi horien zain segitzen dugun honetan, aipatzen zenuten Errigoraren sorrera, zenolako parte hartzea izan duen, zenolako harrera izan duen, baina bigarren pausotxo hori eman du eztatazio eta agerraldi aipatzen genuen Union Tuterak elastikoan daramana, baina askok esango dute baina zertaz ari dira hauek, Errigora aski ezaguna da, baina agerraldia zer da? Agerraldia da, hain zuzen ere, Errigoraren oinarriterikoa da euskara erdigunean nola jarri Nafarroan, hori. Eta orduan, modua zen, eta urte askotan ikastolai edo sortzeni edo aekari pasatu zaio diru bat, hori. Baina azken urteetan ados jarri ziren, eztabaida bat zabaldu zen, nola lagundu ez edukugu zuzenen, eta, sortu zen elkarte kultural bat. Nafarro, Kafaiatik bera, Nafarroa zonalde guztierako. Eta egin gizuna da zabala eta alde beren oso zuzena. Eta da, nola euskaldunak nola jarri euskeraz bizitzen, nola lagundu. Zer ekarpen egin, hain zuzen ere, arrotasunez bizi daitezen euskeraz. Eta orduan, beste urte hauetan antolatu dituzte 15 egitan euskaraen egunak. Modu ezberdinean, hori. Beti ere bertako jendeakin parte hartuaz ikastolak, bilduaz. Dagoen energia hori bilduaz eta biderkatuz energia hori. Eta ez bakarrik hori, herri antolatzen dituzte jolas guneak, eta herri baten ez da erraz jolas gune bat sortzea euskeraz. Zeinean kultura, jolasak, umeak, nagusiak, gurasoak, biltzen diren dantzak, kantak, denetarik antzarkia, espresio ezberdinak, herri bakoitzak zer duen hori erakutsiz, musika, hori, eta, hor ari dira, berteko gazteak implikatuz, eta berteko gaztea izan euskara zuen esku dago. Ez da bakarrik instituzio batzuena, instituzio lagundu behar digute, ez dira oztopo izan behar instituzioek inoiz, baina gauk hartu behar digute lekuku hori. Eta lehen esaten zenun, gazte jendia eta orainen ikusten da, gazte jendia gehien bat hor dabilena, ez bakarrik korrika bakarrik, gehien bat gazteak egin dezaketelako. Baizik eta, ilusio bereziz bizi dutelako, martxa hori, bizitza bezala, martxarik gabeko bizitzarik ez dago. Eta orduan honek adierazten du, euskara erdigunean jarriz, alaitasunez posible dela aurrera joatea, eta oztopo guztien gainetik salto egingo dugula, gandituko ditugula guzti horiek, eta etorkizuna gurea dela. Eta geuk egin behar dugula, gure era da. Alaxe, etorkizuna ez da falta, eta Kurrikako lasterketa burua ikusi besterik ez duzu,
Egia esan da, izugarrizko argazki ederrak utzi dizkigu korrikak, eta oraindik ere esango dugu bere bidearen lehen bidean aritu gara, kalkuluak ateratzen diren, honezkero laurdenera heldu bote gara, oraindik ere bidean, bai ezta? Bai, 724 kilometroa da, beraz, erena bete du korrikak. Eta eren hori betetan, begarri egin zaigu edo behintzat pozarren ikusi duguna izan da, Nafarroan bira, kilometro deixentea dara matza honezkero korrikak, belaunaldi berriak pozarren eta arrotasunez arro herri leloari ederki eutxita, akaso ez da hain ohikoa, dagoeneko gaur egun ikurrina zintzilik daraman euskararen lelo horri halako arrotasunez heldu eta korrika lasterka aritze horrek. Nafarroan bereziki gainera, ez? Ikurrek hainbeste festa sortzen duten horretan, ikusi dugu baita Nafarroako gobernuko lehendakari ordea bera ere, Iruñeko kaleetan ikurrinari helduta, tira. Politikoki ere atzokoa Asironen lekuko hartze hori balioan jarri da, baina akaso Ana Ollo lehendakari ordeak lekuko hartzea ere, eta ondoan Irujo kontseilaria, garapen ekonomikorako kontseilaria, ondoan izateak ere, nabarmentzeko erakustaldiare. Bai, nik uste dut korrikak hori lortzen duela, ez? Konplejorik gabe, euskera ikurrinarekin batera doa, baina konplejorik gabe berez ikurrinak alergia ematen diela pentsatzen dirudien hoiek ere aitortzea, ez? Ekimen honek egiten duena. Lehen aipatzen genuen, ez? Herribera aldean eta horrela zein garrantzitsua den euskera ardatz duen aisialdi bat edukitzea edo horrela, ezatik ez ezaguna ahaztu, euskeraz, bere seme-alabak euskeraz hezteko esfortzua egiten duten gurasoentzat eta ze zaila den aurroiek kalean gero euskeraz egiteko arnasguneak topatzea, ez? Guk bizi gerana Gipuzkoa euskaldunean eta ez geha jabetzen, parkera jetxi eta inguru euskaldun batean ez ditugulako gure aurrek. Baina, imaginatu Citroen igon, ez? Zuk aurrak ikastolara eramate dituzu, baina gero parkea jaisten direnean arraroak ziren aurrak. Orduan, horrelako ekimenek lortzen ari dira, euskerak arnasgune batzuk edukitzea eta euskaldunak ez direnentzat euskera ez izatea inposatutako zerbait arrotza. Eta zuk esaten duzun bezala, erakunde horien ordezkariak eta naturaltasunez bere babesa agertzea horrelako ekimen bati garrantzitsua da. Maulen ere antzeko zerbait gertatu da. Mauleko idazle batek esaten zuen Herenegun harritzekoa zela zeintzuk daramaten lekukoa Maulen. Orain dela oso urte gutxi pentsa ezina zelako. Orduan ere, gune euskaldunagotatik joan bertzuelako jendeak, lekukoa geratu ez edin txanda hartzera eta gaur egun berriz gizartean erabat zabaldu da. Euskera ez da inposatutako ezerre, euskera ez da inorrentzat traba, euskera guztiontzat da aberasgarria. Ikusten duzu, aberasgarria eta aberatsa, anitza, korrikan ikur eta adierazpen ezberdina gainera bat egiten dute ikusten duzu une honetan, euskal pertsonen etxeratzea, Saharako ikurreina noski, arrano beltza, tira, herriberan koloretsu dijoa, euskararen suge ederrau, hala ere goazen Donostia aldera, izan ere orain bai, lehen aipatzen genizuen jendetza batu dela gaur Donostian eta hortxe dituzu irudiak, genozidioari stop lelopean manifestazio ezoiko bat sortzaileek egindako planteamenduaren baitan bildu baitira, ehunka hiritar eta ikusten duzu, Kontxako badiaren buelta horretan, ekin diotela bideari eta sare sozialetatik irakurri ahal izan dugun bezalaxe, 50 metroro ekimen edo kultur sorkuntza ezberdinek nolabaiteko kate bat osatu dute, itsasoaren inguruan, gogoan hartuz besteak beste Gazan bertan ere, itsasertzean zenolako egoera duten eta zoritxarrez, oraindik ere munduan protesta eta elkartasun ekimen ugari izan da ere, oraindik ere ez garen gai izan guzti hau eten eta triskantza honi, atzera bueltarik ez duen triskantza honi gehiagora joaten ez utzi. Ikusten duzu, deialdia egiterakoan, kultur eta sortzaile ezberdin ugarik bat egin zutela, eta irudi horietan ikusten duzu, bakoitzak bere afitxa propioa sortuta,
guztiek bat egin dutela genozidioari, stop lelopean eta beste hainbat eta hainbat izan dira esan da bezala une honetan Donostian bat egin duten hiritarrak. Izango dugu berri gehiagorik bertatik eta ekarriko dizugu gaurko korrikako eguna berezi xamarra dugulako, korrika ez delako inoiz munduan gertatzen ari den horretatik at geratzen, ez da euskara ere, eta beraz gaurkoan ere ekarri nahi izan dizugu Donostiako berri noski baietz. Beti urtietan antiguotik Donostik. Eta horten ere originalak normala da, sortzaileek egin dute gaurko deia, eta egin dute horretan ere originala. Oiko manifestazioet egin beharrean, justo Donostitik antiguera hori. Eta gero, komentatu duzu bezala, gune bakoitzean kultura espresio ezberdinak, hori, eta oso eskertzekoa da, eta adierazten du nolabait esaten duenean, herri honetan askotan gauza asko ditugu pesimista izateko, ez eskorra izateko, baina horrenako sormena edukitzea, gai izatea kultur mundutik gaurko deialdi hori egitea, hori ez ohikoa da guztiz. Normalian, Madridan, nik ez du ezagutzen, oso gutxitan egon dira horrelako iniziatibak. Alderdi politiko eta sindikatetik aparte inok ez du konbokatzen horrelako mobilizazioa. Hemen bai. Eta herritarrak sentitzen gara deituak eta sentitzen gara hurbiletik sentitzen dugu. Ez du begiratzen, ez dago alderdi bat, ez dago bestea. Ez dago, kausa zein da. Zein da helburua? Zertara goaz Donostira? Horrekin adoz balima gaude, kultur mundukoak oso ondo askoz hobekio gainera. Horrek adierazten du, herri bizi-bizi bat daukagula, oztopo guztien gainetik eta miseria guztien gainetik. Bai, bizi-bizirik eta bizi-bizirik iristekotan badakizue tuterara atzera buelta egingo duela korrikak, hori arratsaldeko 3:00 gutxi inguruan izango da, eta naiz eta grafismoan jartzen duen turteratik murtxantera bidean dela, esan genezake murtxanten badela, iritsi dela korrika murtxante aldera, eta murtxanteko herritarrek hartu dutela lekukoa, eta nabarmentzekoa, besteak beste, Ane Elordi Aekako ordezkaria eleduna ere bertan dela, eta une bereziare badela une honetan korrikakoa. Eskerrik asko familia, hau posible egiteagatik, egindako lan guztiagatik, euskara maitatzeagatik, transmititzeagatik, posible egiteagatik gaur gu hemen egotea, txalo bero bat, eskerrik asko, maite zaituztegu, tipi-tapa, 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 gora eka, gora ane zorionak, zure eskuan dago lekukoa, hainbeste lan Donostian badoa, kilometro, fruituak ematen dago egin dozun lana. Eta hori da ez bakarrik korrikan egindako lana, euskaltegian egindako lana, Euskal Herria euskalduntzen, irakasten, lankide bazala, euskaraz bizi nahi dugulako, eta denon indarra behar dugulako, denon alegina, denon ekina behar dugulako, hau posible izango bada. Kriston emakumea zea, entzuten da mendik eskerrik asko, eta eskerrik asko familia hau posible egiteagatik. Tipi-tapa, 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 gora korrika, gora eka, gora Euskal Herria euskalduna. Euskararen sarea ez da eroriko, mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira,
Laineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik ikirri. Apa murtxante! Bestea zu. Apa murtxante! Lugara murtxantera! Endauzkagu murtxanteko laguna! Hauek ere euskatzaleak! Aekari, korrikari laguntzeko pres beti! Eskerrik asko! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Hemen gaude! Hemen gaude! Murtxanten ere! Murtxanten ere! Murtxanten ere! Euskara! Arro gaude, murtxante! Murtxanteko jendea, arro! Euskara ikasi, euskara erabili! Arro zue! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Hemen gaude! Hemen gaude! Hemen gaude! Murtxanten ere! Murtxanten ere! Aupa zuek! Aupa, aupa familia! Hemen, euskara ikasleak, euskara erabiltzen dutena. Arro sentitu murtxante, arro! Arro herri eta aurtengo korrikaren soinu banda lagun dutela, murtxante aldean honezkero korrikak metro batzuk eginak ditu, eta egia esan da, aitortuko dizugu hunkigarriak ere badirela, hazen olako ahalegina, eta Tasio eta Mirenek ondotxo aipatzen zuten, hazen olako ahalegina euskaraz bizi ahal izateko inguru hauetan urte luzez guraso irakasle, ikasle, herritar, hazen olako grina eta tiradizua izan dutena, ez da ez txantxetakoa, halako baldintzetan euskaraz bizitzeko nahi horri eustea, eta egia esan da, hunkigarriak badira, halako momentuak eta lekuko hartuta ikustea, ez diogu baliorik kenduko, Gipuzkoan esate baterako lekuko hartzeari, baina tira, aitortuko dizugu. Murtxanten lekukoa ikurriña zintzilik eta halako sasoiarekin astintzen, Tasio, zuetzaitu hunkitzen pixka bat? Bai, ez da? Oso hunkigarria da. Nik duela 2 urte izan nuen aukera errigorak kilometro bat zeukan, eta gaur dauka Katreiteko bidean, bostak eta lagunetan dauka kilometroa, eta igaz oain 2 urte neuk eraman nun, hori izan nun, eta guardien egon nintzen Kastillo, arratsaldean neukan hori, eta buelta bat ematen, eta ikusten, hain zuzen ere, umeak, gurasoak, gazteak, nola bizi zuten hori. Eta benetan, hunkigarria zen, eta guk uste dugu baino sensibilidade asko zabalagoa dago. Gero egia da, sordina jartzen denez komunikabidea handien aldetik eta orduan, jende askok ez du ezagutzen, ez daki zer den, baina ezagutzen dutenak bizi dute sakontasun handia. Eta egia da, Euskalduna ez dira asko oraindik, baina gero eta Euskaldun gehiago dago, eta Euskalduntasuna bizi dute oso sakonki. Agian gu baino harrotasun gehiagoekin, gu baino indar gehiagoekin hain zuzen ere bakartiago sentitzen direlako. Eta bakartasun horrek ematen die, dauden gutxiak bildu eta empoderatzeko horren aurrean. Orduan, ari da poliki zabaltzen eta urte hauetan, nik azkenengo 11 urte hauetan ikusten dute herriberan aurrera bidea egiteko urratsak ematen ari direla eta zabaltzen ari dela euskararekiko kontzientzia hori eta muru asko. Korrika zerbait egin baldin badu izan da muraila handiak, hautsi.
Batzu nahi dut egin Euskaldunen artean eta beste artean muralla bat. Nafarren artean eta Bizkaitaren artean beste bat. Denak agresiaz nahi gaituzte banatu. Eta holako ekimenak egiten dutenaz, hori hautsi, ez bizitza hori bino sanua da. Bizitzak elkartu egiten gaitu. Bizitza askoz normalagoa da. Batzu gari dira agresia sortu nahirik, baina bizitzak ez du agresia sortzen. Nahiko agresia berez badaukagu, eta honena da zabal izatea eta elkarri esku emanaz ibiltzea askoz errazago ibiltzen gerarako. Eta elkarri esku emanaz eta lekukoa eskurik esku pasaz, noski baietz, aizue, Murtxante aldean da korrika eta handik Kaskante aldera, 10 minutu barru izango da hori eta bere bidea aurrera segituko du, baina bidean bertan gure bidali berezia udane Arbeo aurrera, une honetan esan dugun bezalaxe Murtxanten, Kaskantera bidean azegiroa, udane azegiroa. Bai, alaxea Murtxantetik Kaskantera bidean gara. Une honetan, Unasek hartu du lekukoa, haur batek bere urtebetetzea da eta familia horrela ospatzea erabaki du ezin hobe daude. Ikusten duzu lekuka, korritiren lekuka eskuan duela, aurrera doa da korrika eta duela minutu batzuk Elordi Bizente familiak hartu du, hane Elordi korrikako koordinatzailearen familiak, hane Elordi bera hemen izan da, unkigarria izan da, beraiek ere unkituta zeuden eta aitortza eta omendu egin dute furgoneterek euskararen alde, euskaltegien alde, korrikaren alde eta izugarrizko lana eta borroka egiten baitu hau dena gauzatu dadin eta gu denok hemen izan gaitezen. Udane, aipatzen genuen izugarrizko jendetza bat egin duela korrikarekin eta Tuterara bidean oraindik ere kilometro batzuk aurrean dituzue. Ikusten da eguzkiak ere ederki jotzen duela, ez du utzik egin ez da, Euskal Herriak klima hainbat badauzka eta Tutera alde horrek gaurkoari ere tradizioari ederki utzi dio, ez da? Bai, aurreko korrikan 22. elurra ere izan genuen euria, nahiko eguraldi kaskarra eta aurtengoa alderantziz dira, gaur herriberan nahiko lehor da gune hau, baina 28 gradu ditugu, bero egiten du korrikalariak ikusten ditugu iterditan, tantak dituzela aurpegietan, baina gogotxu, sasoitxu ikusten dira, korrika geldi ezina da eta beraiek ere ez dira dute lekuko garen barra ditu. Ederki, udane, laster zeuekin berriz ere bat egitekotan izango gara, oraindik ere badu eta tarte bat Tutera aldera berriz ere itzultzeko eta herriberako paraje ederra hauek ikusteko. Aipatzen genuen herrigoraren jaiotza guneak ere badirela, Kaskante, Murtxante, Ablitas, zenbat kooperatiba, zenbat nekazari eta nola batu duen euskarak, akaso elkarren berri etzokaten euskaldun eta nafarrasko, ez da? Zuk ez aipatzen dira honen pantalla hontan fondo. Gunea dituztenak eta beraiek ere ari direla euskalduntze prozesu bat, batetik produktuak euskeraz eta euskeraz jarriz, bestetik noski produktu ekologikoak edo naturalak produzituz hori, eta 23 enpresa horiek badute euskalduntzeko proiektu txikiak, baina oso emankorrak. Beraz, hor eguneroko lan isilo bat badago, poliki-poliki, garai batean oso gaizki ikusita omen zegoen euskeraz etiketatzea produktuak, eta momentu enten oso modu naturalean, eta produktu horiek saltzen dira Barcelonan edo Madridan, eta esaten dute berdin-berdin. Ez dagoela inolako arazurik euskeraz etiketatzea, beraz, horretzen diren bildur eta gezur izkutu horiek ari dira gainditzen horretan eta apurtzen, eta herrigurak zeregin eta alegin berezi egiten du, produzitzaile horiek ere euskeraz bizi daitezen, eta alde neurrian euskararen presentzia bermatzeko.
Balaxe, eta Xiok ondo azaldu digu herrigorak lortu duen guztia. Aipatzen genizuen, baduela gaitasun bat korrikak herriak batzeko, hiritarrak batzeko, ikusten duzu, Nafarren arteko ez dakit harremanak sendotzeko ere bai zen. Jakin badakigu asteburuko datak, Gipuzkoar asko koitura izaten dutela, kilometroak urrunean hartzeko, badira baita Bizkaia eta Arabarrak, baina uste dut ohitura hori ondo sustraituta dagoela besteak beste Gipuzko alde horretan, baina kasu honetan ikus dezakezue Altsasuko lagunak direla, Altsasutik asteartean igaroko baita korrika, eta asteburua baliatuta ikusten duzue, Nafarrako beste bailaretatik ere animatu direla Erribera aldera, eta hori ere bada pozgarria, Nafarroak berak ere izugarrizko aniztasuna duelako baita euskarari dagokionen ere, eta ikusten duzue. Altsasuko kuadrilla jator hau, Murtxanteko kaleetan, Udane Arbio lankideak ondo aipatu digun bezalaxe, 28 graduren lepean korrika, beraz, gaurkoan merituare bikoitza dutela esan genezake. Iruñera, 61 persona, denak ume txekiekin, gurasoak ume txekiekin, asteburua pasa eta Iruñean parte hartzera. Ez Iruñeran laguntzera, ez parte hartzera, sentitzeko, komunitate zabal baten partaide sentitzeko, eta beraiek gustu hori zeuketarako. Beraz ez da, Nafarroa jendea ez da urbiltzen, Erriberara laguntzera joateko, eta gaixoak, ez. Bertan, bizi duzun zirrara berezi hori, horrek merezi duelako. Eta horrengatik joera hori, nik uste dut, dela, ez eskatzen zailo Nafarrotik eskatzen ari dielakoz, baizik eta behar izan hori sentitzen dugulakoz guk ere, gure getotik irten, eta gure herria pizka gehiago ezagutuz Nafarroara hurbiltzeko, eta iparraldera berdin. Galdetuko dizut gerosiago, baina aurrena lankideek aukera ematen badigute behintzat, aipatu dugu, ezta? Mugaz gaindi harremanak, baita gaztean artean ere, jakin badakigu, besteak beste gaur barte hauean duteran ez dela girorik falta izan, Tafallan ere ez, Tafalla zeharkatu duelako korrikak, hene bada zenolako giroa, eta tuteran, besteak beste, Gipuzko aldeko gazte asanbladak, bertako jai batzordeak azenolako egitaragoa izan duten, eta lekukoa hartzen ere ikusi ditugu, baina badakigu Hamaika telebistako lankideak eurekin izan direla, elkarrizketatxo bat ere egin diete, ez dakit horretarako aukera dugun, lankideek baiezkoa ematen badigute, hori ikusteko aukera izango dugulako, baietz esaten digute, eskerrik asko, aurrera. Korrikaren 719. kilometroan gaude, Aitor Salaberria Lezotarrarekin eta Beñat abizena? Josue Tuterarrarekin, esan digute 719. kilometroa batera hartuko zuela, ez da? Nolatan? Bai, antolatu dugu topaketa bat herrien arteko gazteek elkar ezagutzeko eta pixka bat ere konturatzeko, zer realitate dagoen batean eta bestean, eta iruditu zitzaigun korrika izan zitekela eguna proposa horretarako, 2 kilometro erosi ditugu, bata bestaren segidan egiteko, eta asteburu osoko egitarago antolatu, aitzaki horrekin. Eta zuek Tuterarrek nola bizi ez dute Lezotarrak ere hemen izatea eta... Guretzat poz handia, jasotzea Lezoko jendea, oso jatorrak, ezagutzea ere beste realitate batzuk, eta atzo gozatu genuen eta ikasi genuen batzuk besteetatik. Eta topaketa esan duzu ari zatela egiten, noiz hasi zenuten eta noiz hartzen gozate, ze izate lan zen bertan? Ostiralean etorri ginen, talde handiena, eta asteburu osorako antolatu genuen topaketa, larunbat goizean herrigoraren eta agerraldiaren ekimenen berri eman ziguten, eta pixka bat kontatu hemen nolari den euskalgintza bere lana egiten, eta gero elkarrekin bazkaldu, arratsaldean elektrotxaranga, afaria, bertso afaria, eta kontzertuak, trikidantz, kompleto. Eta gaur kilometroan ondoren jarraituko ez zue zerbaitetan? Bazkaldu behintzat hemen nengo dugu. Bai, eta orokorrean, euskera gazteon eskutik loratu behar da, eta jarraituko gara antolatzen euskaren alde, Lezon, Tuteran eta herri guztietan. Oso ondo, hori da borroka zuen indarra jarraitu eta disfrutatu zuen lekuko aramaten. Oso ondo, eskerrik asko.
nahiago detibili, aldaren gora bideri, aldapan gora, pausori pauso, aldapan bera, alzorik alzo, azanondo tapago, eskultura raro, kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago, aldapan gora, pausori pauso, tipitapa, tipitapa, alzorik alzo, tipitapa, tipitapa, apantzazu! Gora Nafarra Euskalduna! Atzera. Hori da, lekukoarekin, oso ondo. Bakigu asko korritzen duzula, bakigu, Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Hemen gaude! Hemen gaude! Herriberan ere! Aldapan gora, pausori pauso, aldapan bera, alzorik alzo, azanondo tapago, eskultura raro, Apa, esku lekukoa, hori da. Apa mutilarro, altza lekuko hori. alzorik alzo, azanondo tapago, eskultura raro, kaleak edo mendia. Ikusten, zerako bideetik ekarri zaituztegun, hemen. Edarra, Riberako nortasuna, hau da. Baratzak. Laister zainzuriak aterako dira urti. Ero, gozo gango dituzue. Garaipenak tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Hemen, gaude! Legeak txikitzen ditu. Venga, beso bien mugitu dantzan! Zatozen korrika, aixo, egunon kuadrilla, txipi-txapa, txipi-txapa! Ze poza zuek ikustia, egunon! Xune, pozi zaude? Begira ze horea, lekukoa, aitaren gainean lekukoa astindu, arrotasunez. Hori. Gero etxera zoaztenean, Amaika Telebista, sare soziala, begiratu, begiratu. Ia, txikitzu, lekukori aurrera, bai. Hola, xe, iepa mutiko. Baina, zer gozaldu dezuzu? Zer gozaldu dezu? Txistorra, Jose. Iepa mutiko, txipi-txapa, txipi-txapa. Txipi-txapa. Fuertes a todos, bai? Zitena da, furgoneta urreratu, Dela zer da, hau. Epa, hortxe, ondo, venga, zatoz, korri ba. Bizitza, hartuko dut beti den moduan, horrela bada bizitza, beti aurrera. Ondo, kuadrilla. Zeinen irudi ederrak eta gure herriko txikiek atzen olako irudiak utzi dizkiguten jolasare badelako korrika zergatik ez, ondo antolatua joan arren, horrek ez dio jolasa kentzen,
hizkuntza bera ere ala koxe izan behar delako erakargarri, divertigarri eta era anitzetarako baliagarri, eta ikusten duzuen Murtxantetik Kaskanterako bidean, eguzki zapa horren azpian zenbat eta zenbat ari zaizkion batzen korrikari eta etxeko txikienek ere ze harrotasun eta pozez heltzen dioten eta ilusioz eta abiada bizian badakizue arina denak arineketan errezago egiten duela adinean aurrera joan da gaudenok baino. Ikusten duzu esan da bezala, Murtxantetik Kaskanterako bidean dela eta arratsaldeko 3 laurden gutxiago inguru horretan Tuterara helduko da berriz ere korrika. Aurkene, a ber, hemen diote urpegia eman behar duzula, hortxe, zatoz. Ez izkutatu, aurpegia eman, hori, ikustaitzatela, hemen aurkene, egunon! Aikidea, eskerrik asko, Baize korrika, zitzateke posible izango, aurkaine bezalako ekide, askorengatik ez baliz, beraz, txalo bero bat! Eta gora Nafarro euskalduna, jipi japa! Jipi japa! Hori sasoian eskar! Ere animatuta gaude, Bilboko platoan, zuzeneko plato honetan, korrikadan hasteko gogoare ematen duelako noski baietz, eta gure bidali bereziek aizue zenolako kontutxoa dakartzate. Kadri taldean, badakizue lekuko hartzeko era ezberdinak daudela. Korrikaren laugarren egunea, 683 kilometroan gaude, oraintxe hartuko duzue kilometroa, ez da miren Tuteratik zatuzte, konta eguzue, ze giro izango duzu hemen? Bueno, ikusten duzu ez da asko azaldu behar ez da. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, korrika. Pues holaxe, Tuteratik gatoz, kuadrillako kilometroa da. Bueno, gure santu hau da, eta Sanzurru, eta Sanzurruren kilometroa da. Orduan, bueno, urtean zehar ostirala eta 28 erortzen denean, batzutan gertatzen da urtean 3, beste batzuetan 0, eta beste batzuetan 6. Ostirala 28 mozorratzen gara eta Sanzurru da, gure santua, eta bueno, pues, gure kilometro hau da. Eta korrikara ere ekarri duzu, orduan santua? Piskat kotxan puskatu zaigu, baina bai, hemen dago gurekin. Bueno, zuek eramango dezute eta... Horan izango da lekukoa eta Sanzurru ondoan. Eta noaino ingo dezute korrika? Tuteraino helduko zate? Pues hori ja beste pelikula bada. Saiatuko gara kilometro osoa egiten. Eta gero ja txikiei esan diegu mesedez poliki joateko, eta saiatuko gara kilometro osoan lekukoa eramaten, eta ber. Eta gero Tuteran baita ere parte hartuko zuen? Bai, gero baitugu beste kilometro batzuk Tuteran zehar, eta bueno, a ber. Bueno, hemengoa izango da, pentsatu dut azkar etorriko da, orduan abertz egiten dugun, eta gero, bueno, Tutera barruan, lasaiago. Bai, barruti doanen ez, mantxogoa eta aurrekin eta gozatu, disfrutau, eta haupa euskara eta haupa korrika. Eskerrik asko, haupa zuek. Hene bada,
etzaiez humorerik falta, egia da, nortasun propioa duela herriberak, hortan ez du zalantzarik eta enbidi xanotik diogu hori gainera. Miren, zuk nola egingo zenuke korrika? Hola, zerbait ezberdina planteatuta, bururatzen zaizu zerbait? Lehen esaten, ni estratega ez naizela, eta badezpada ez de proposamenik egingo, zeratik, oitasoi galdetu beharko dugu nolako korrika izan daiteken, baina kostako litzake edo zer gauza asmatzen hasita, bete-betean asmatzea korrikak asmatu duen bestela, ez? Gure artean aipatzen genuen, ez legokela inolako erakunderik gai izango litzakenik herri oso bat korrika jartzeko. Eta hori lortu du AEKak ekimen honekin, ez? Korrikak lortu du hori. Nik nola egingo nuken, hau baina hobea izateko buruari asko eraginda ere ez dut uste asmatu daitekenik. Nola funtzionatzen duen korrikak, mahastien artean, hor agertzen den bezala, Pirineoetan edo Pasaiako badian txalupaz. Denean funtzionatzen du. Aipatzen dugula, kilometroa bestera batera egiteko modua. Hau, Nafarroako travestien kilometroa egia esan da, ahazen olako sasoia duten ze bero galanta egiten du, eta ikusten duzu sasoi betean Albina Estardaz ikusten dut, eta Euskal Herriko travestien mugimendua ezagutu genuen, zen ederra izango den fest azken edizioan, Bizkaialdean egin zen horretan, eta Nafarroako travestiek ere euren kilometroa hartu nahi izan dute, eta ikusten duzue, zenolako kolorea, zenolako ukitua emango dioten oraintxe bertan Murtxantetik Askantera bidean. Ikus dezagun! Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Gero eta! Inoiz ez eskutatu, sentipenak askatu, zarena kanporatu. Gero eta jende gehiago korrika, gero eta herrian hitzago izango dugulako. Euskaraz! Lunek ane maite du, begietan zaio igarri, beti Tipitapa, tipitapa, korrika! Tipitapa, tipitapa, korrika! Hori zuek lasai asko jazeta zuega beinora. Eta gora lekuko hori erakutsi arrotasunez. Tasio, aipatzen zenuen, korrikak leiho asko zabaltzen ditula, ezta? Askorentzako, ze esaten zenuen, ze askatasuna? Ze askatasuna, eta arnazten da, askatasuna arnazten da. Bakoitzak berea nahi du azaldu, nahi du errebindikatu, askatasun osoz, eta nik izan nuke arpegi gehienetan irria dagoela. Irria, begiratzen duzu, eta niri korrik ikusten duenean irri irtetzen zait. Ez dakit, olako postasun bat, olako alaitasun bat, herri bizi bat ikustiak ematen du ilusioa. Ilusioa zuri ere, aldarri guztiak, aldarri guztiek dute tokia korrikan, eta nik lasaitu bat hartu dut, ikusi dutenean Albina eta besteak ez direla etorri eurentakoi izugarri hoiekin, playerekin ikuste ditugu, normalean ikuste ditugunak, baina txikiagoak ikusten ditugu, baina ze haundi diran, 28 gradutan, makillaje pila horrekin, aske, nahi duten bezala. Alaxe, ikus ezagun zertxo bat gehiago, alako irudiek ere merezi dutelako, noski baietz. Travestien mugimenduak lekukoa hartu dio baita gaurkoan ere Euskarari, Nafarroari eta herriberari. Arro herri, arro herri! Arro herri, arro herri, korrika! Arro herri! Hau pasuek! Musu bat jogurinari esaten da hemen! Egingo dugu gauzatxo bat, igual zeuek nahi dozu zerbait esanta, etxiko gara. Gora travestiak! Gora jogurrina boroba! Gora euskara! Gora eta gora beti Doraemon!
bezala libre izatea. Eta gora Euskal Herria travestia! Transexualak, gay eta lesbianak, sexu erasoen beldurrez herriko jaietan egun naiz gauez. Tipitapa, tipitapa, korrika! Tipitapa, tipitapa, korrika! Gozatu, gozatu, zuen kilometroa data! Igual txalo bat zuen egin entonces, Bizitzan beldurrik ez, beldurrik ez. Beldur barik bizi nahi dugulako! Koloretsu! Eta euskaraz! Euskarak bere baitan daukatzelako! 11 kolore! A ber, hemendik esaten didate salto bat antolatuko dugula. Bai? Orduan, hiru esatian, baino dugu salto. Aterako dozue hor barruan daukazuen indar guzti hori, eta salto egingo dugu, bai? Prest? Emakumeen aurkako indarkeria Eta hiru, salto! Hau pasuek, beroketa, hori izan da beroketa, Hartu arnaza, bete birikak, Azte kolore festa eta deigarriak Askanteko udala jartzen du, zergatik ez, baina oraindik ere euskal travestiek horri lekukoari buruz bera ikusi dugune batez, baina ikusten dugu ikurreinak bereari heldu diola berriz ere, eta Taxo, aipatzen zenuen, nola ez da egongo ba eskuin muturra alakoetan pixka bat deseroso alako askatasuna ikusita, ez da? Bai, eske askotan nahi dena da herria daukan indar guzti hori itxo nahi da. Eta honelako guneak adierazten dute herri libre batek izugarrizko indarra duela, izugarrizko martxa duela, eta hori ez dago gelditzerik, horrengatik da importantea korrika izatea benetan elkargune hain anitza, era guztietako rebindikazioak plazaratzeko, eta modu oso naturalean, zumean eta respetosoaz. Eta miren, aipatzen zenuen zuk, askotan alako ikurrak, askatasun ikurrak izan arren erdaldunak izan direla, ezta? Eta euskaraz ere alako transmisioa eta erreferentzialtasun hori lantzeak beste garaipen bat ekarri dugu, ezta? Zalantzarik gabe garai batean Euskaldunak ematen zuen modu bat karrekoa izan behar zuela sagardotegira joaten zena eta bertsoak entzuten zituenak, eta travestien mundua oso erdalduna zitzaigun, ez? Jogorina aipatu dute, eta Jogorinak ekarri digu mundu hori euskerara, ez? Edo euskara eraman du mundu horretara, eta nola hartu duten, eta ze kolore eman dioten guri bizitzei eta gure euskarari, ez? Osea, euskaraz izan daitekelako sagardotegian bertsotan entzuten, edo gau giroan travestien artean. Nik uste dut eman diola arnasgune garrantzitsu bat. Eta Askanteko udalari lekukoa pasa gainera ikusten duzue, lekukoa eskuz esku eta zeinen modu gainera zoragarri horretan. Esango dizuegu, eta argi ikusten duzu pantailan, baina tira, Murtxantetik Askantera bidean dela, lehen aipatu dugu, Herrigoraren lurraldean barrena dabilela korrika, eta bazter guzti horietan zenbat bizi dagoen, landaredi, barazki, frutarbola, zertxoet fijatzen baldin bazara eta ikusiko duzu aberastasuna ikaragarria dela, eta horko berozapa horrek ere zenolako aberastasuna gordetzen duen lurrazpi horretan. Aurrera segitzen dut, Taxo, zer esan nahi duzu? Bai, ez nik esan duen Iparragirre bere kantutan, badirudi adan undiran, eta badirudi Euskal Herria izan behar duela, baserriaz beteri, baserri politiak, ja adimateko jendeena, eta batez ere gaina gizonen mundu hori ikusten zen. Eta hemen ikusten da Euskal Herri erreala, eta Euskal Herria bere txikitasunean zein handia den, eta zein aberatsa den. Baditugu lautada izugarriak produktu oso honekin, baditugu baratzak, baditugu
produktu askotarikoa, eta iparraldean ere, iparraldean nekazaritza nahiko indartsua da. Hori, beraz, oraindik garaiz egun gaitezke baserria edo nekazaritza salbatzeko. Oso berandu gabiltza, multinazionala sartu dira tartean, dena bihurtu dute negozio, eta ez dauka nekazaritzak, ez dauka etorkizunik negozio mundutik planteatuta. Nekazaritza planteatu bada zerbitzu mundutik, zerbitzu ikuspuntutik, eta horrela bai izan dezake etorkizuna. Kaskanteko udalarena da lekukoa une honetan, eta ikusten duzue, abiada honean dijoala, ez du, hemen abiadaren kilometro kontagailua, baina ikusi besterik ez martxa ederrean dijoala, badakizue denborak goraberak izaten dituela korrikak, eta batez ere hiriguneetara dagokion orduan iristak garrantzitsua izaten dela, bestela Baionara akaso biharamunen helduko litzateke, eta parranda aurrez egingo genuke, ezta? Heldu aurretik tira, edonola ere. Murtxatetik askantera esan da bezalaxe, ondo baderitzu zue martxa betean gabiltza tutela inguru honetan, baina ez da falta herri mugimendurik Donostia alde horretan, eta okerrez baldin bagara lankidek zuzenduko gaituzte bestela, Kontxako badia horretan gaur elkartasunak hartu du protagonismoa, eta hainbat izan dira bertaratu diren herritarrak. Abanera bat ere entzun ahal izan da, izan ere sortzaile ugarik parte hartu dute, eta manifestazio horrek osagai ezberdinak izan ditu, irudiotan ikus dezakezue, gaur Donostian ere hondartza giroa badela, baina hondartzaren inguru horietan manifestazioa egin dela, Palestinako genozidioari stop esanaz, eta jende andana batu zaizkiola gaurko deialdi honi, ikusten duzue, Antiguako tunel hori zeharkatuta hondarretaraino ere egin duela bidea. Lankideek eskura baldin badute gainera, genozidioari stop pankarta honen atzean ikusi ahal izan dugun mobilizazio honekin batera izan dira hainbat abesbatza baita bertara gerturatu direnak ere, eta kantuan ere aritu dira Palestinarekin elkartasunez eta Gazako triskantzak geldiarazteko eskatuz. Eta irudi horiek ikusita, badakizue gaur kontrastez betetako eguna dugula, igande guardia izaki Hego Euskal Herriko hiriburuak aurrean ditu oraindik Baionara heldu aurretik korrikak, baina tuterari ere hiriburu izara eman diogu gaurkoan, izan ere ez da ez gutxiagorako herriberak eta herriberako hiriburuak duen ahalegina eta erronka euskaraz bizitzeko eta Euskal Herriari ekarpena egiteko besteak beste aipatzen genuen, ezta? Baita elikaduraren bide horretan ere ekarpen handia egiteko aukera duelako besteak beste herriberak eta Nafarroako hegoaldeak. Miren, Palestinako elkartasun irudi horiek ikusi ditugu, zeinen garrantzitsua halako egunez Palestinarekin elkartasun hori adirazi eta gainera bestera batera, lehen aipatu dugu, bestelako norabide hartu dela manifestazioak, bestera batera adiraztarena, baina ez dakit, behar beharrezkoa bada oraindik ere, Palestinaz ez ahazteko eskatzea, eta naiz eta triskantza ikaragarrizkoa izan, geldi arazteko saiakeran tematzen segitzea, ez amore ematea. Hori da ez, herritarrei hori geldi geratzen zaigu ez, gure ordezkariei, erakundeetan ta dauden gure ordezkariei zerbait egin dezatela eskatzea geratzen zaigu ez. Mobilizatzen jarraitu beharra dago eta berriz ere Palestinarrek urteak daramazkite eskatzen kanpotik egin dezakegun ekarpenik onena boikota delanik bat egiten dut. Deiondi horrekin berriz esaten dut. Palestinarrek beraiek eskatutakoa da. Egin dizaiogun Israeli boikota aldegun guztietan. Honelako solidaritate mobilizazio erroldoiak
ikusten dute beste gauza bat oso ageria. Guri urteetan askotan akusatu digute, bertako herria gehiegi maitatzea, egoista bihurtzen ote ginen edo esklusibistak ote ginen hori. Bizitzak erakutsi digu, eta errealitateak erakusten dugu, gaur egun Euskal Herria palestinekiko daukan solidaritatea ez dela ikusten beste herrietan. Beraz, norberaren maitatzea, norberaren defenditzea, inoiz ez da besteena defenditzearen kontrako zerbait. Ez, norberana defenditu behar bain zuzen ere, besteenare errespetatzeko. Eta norberarena zenbatak gehiago defenditu, zenbatak gehiago maitatu, horrek erakusten dizu besteenare maitatzen eta errespetatzen. Izue, Palestina izpide hartu dugu, Donostian gaur hitzordua delako, baina bi bitartean erritmo bizian ikusten duzue, bizi-bizian gainera, Kaskanten barrena dijoala 23. korrika, eta jendetsua gainera, ikusten duzue, batzen ari zaizkiola korrikalari ugari, eta karrerako berri zuzena noski baietz Hamaika Telebistako bidali berezien eskutik jasoko duguna, Oker Espaldimagara, Udane Arbio honezkero bestaldean badelako. Kaskantera, heldu da, korrika, Udane, aurrera. Eta Udane Arbio lankideak oraingo honetan entzun gaitzaken, aipatzen genuen Kaskantera, heldu dela korrika, 23. korrika, erritmo bizian gainera, guztia oso lagun, esango dugu gainera berriz ere, eta jende ugari batzen ari zaio gainera korrikari, Udane Arbio lankidea uste dute entzuten gaituzula aurrera. Ez gaitu entzun, badakizue sarearen eta estalduraren goraberak zuzenekoaren parte direla, ez luke xarma berbera izango bestela, guztia zuzenean lehenengoan aterako balitz, ez da korrika berak ere, zenbat gorabera, zenbat egiteko eta zenbat improvisazio behar baita ere, ez eta dena guztia ondo antolatuta izan, honek guztiak eskatzen duelako irudimena eta momentuko ahalegina, eta zenbat bolondrez, eta guztion jarrera ona noski baietz. Ikusten duzue, iruindarrak ere jeitsi direla, harmonia txantrana peinakoak direlako une honetan, lekukoari heldu diotenak, eta tira, azten olako abiada daraman Kaskanten barrena, errepidea oro bat hartuta, eta tira, aipatu dizuegu, Tuteraldera joko duela korrikak, baina argiz segituko du bidean nola ez, eta iluntzean izango da Lodosa aldean, tira, oraindik ere hirigune garrantzitsuak zarkatuko ditu korrikak, eta ahaztu gabe, bartak gaua Tafallan, igaro duela besteak beste korrikak, eta azten olako giro itzela izan dutela part gauean. Edo nola ere, Kaskanteen barrena aurrera segitzen du korrikak, 713 kilometroan, eta etenik gabe aurrera segituko du noski baietz, eta laster batean oraindik ere zertxu bait dute aurretik, baina Tutera aldera hartuko du bidea arratsaldeko 3 gutxiagotan zartatuko duelako esan da bezala Erriberako hiriburua korrikak. Pagoaz, Kaskante! Azken metroak oso ondo, aurrera! Azterketak euskaraz, jartzen dometik! Aiba, erori da norbait! Venga, neska, ondo zaude? Ongi zaude? Den ongi?
dira bai, korrika igaroko da bai, herri hainbatetatik. Kaparrotxutik aurten ez da igaroko, baina argi, ze badira 8 urte Kaparrotxun D ereduan ikasten diharduten ikasleak, azenolako ahalegina ikusten duzu orain Kaskanten ere, azterketak euskaraz, leloa ere nola daramaten lehen lerroan, bada korrika honetako eskakizun edota aitortza edo aldarrikapen garrantzitsuetako bat, Ipar Euskal Herriko ikasleak protagonista izan genituen korrikako lehen kilometro horietan, baina aldarrikapena ez da inondik inora, alde batera geratu goazen, Kaparrotxu aldera Udane Arbeo lankideak bertan izan dituelako, bai irakasleak eta baita ikasleak ere, ikusiko duzue zenolako erronka den Kaparrotxun euskaraz hasi eta bizitzea. Kastejonera bidean 698 kilometroan Kaparrotxuko D eredukoak hartuko dute lekukoa eta hementxe topatu ditugu. Tartean ditugu Olatz eta Ikerne, ongi etorri korrikara eta Maika telebistara. Konta eguzue D eredua Kaparrotxun duzue, konta eguzue nola da posible edo nola egiten duzu ez, euskararen aldeko indar hori Kaparrotxun erdian? Ba, egia esan jende gutxi gera euskeraz egiten dugunak inguruan, eta, bueno, hasierako zailtasun guztiak ez, eredua hasteko zailtasun guztia pasata, ba, bueno, orain gustora gaude ez da, bai, ja onartu da, normalizatu da, urtero bere matrikulak badaude baita ere, eta aurten, ba, pena dugu Kaparrotxutik ez zaigula pasa, baina, bueno, gure animo honekin Kastejonera torri gea zehatzera, hori korrika itera eta gure reivindikazioak ez aurrera eramatea. Eta noiz hasi zinaten D ereduakin Kaparrotxun? Noiz hasi zinaten, ja ze mailatan zaudete? Ni ja nago 5. mailan, orduan duela 8 urte. Eta zuk nola bizi ez euskera zaritzeko azterketak euskeraz, ikasketak euskeraz egiteko aukera hori zu nola bizi ezu? Oso ongi, oso errazak iruditzen zaizkit. Eta asko zerate klasen baita ere? Zenbat zerate? Klasean gaude 2 maila desberdin, 5. maila eta 4. maila. Eta zu zaude? 5. mailan. Bueno, orduan zuek zaute lehenengo belaunaldia ez da? Bai. Ze ondo, ba, jarraitu euskara bultzatzen, Nafarroan, Kaparrotxun eta ea belaunaldi berriek ere ez, euskaraz ikasteko aukera duten, azterketak euskaraz egiteko, ez da? Azterketak euskaraz! Azterketak euskaraz! Eta ikusten duzu azterketak euskaraz egiteko aldarrikapena present dela lurralde ezberdinetan. Azenolako ikasle finak ditugun Euskal Herrian, egunotan aipatu dugu azterketak egiteko hain gogotsu diren ikasle gutxi ditugulako mundu osoan zehar, eta Euskal Herrian korrikak hori agerian eutzi du, ikusi dugu DJ Bull ere alboan zutela, Kaparrotxuko ikasle, beraz ziur Kastejon inguru horretan ez direla bat ere aspertu edo nola ere. Kaskante inguruetan segitzen du korrikak, bere kilometroak pixkanaka aurrera daramatza, ea oraingo honetan Udane Arbeo lankidearekin hitz egiteko aukera dugun ez dakindik ba, justu, bai, Udane Arbeo lankidea hor bestaldean dugu, Kaskante inguruetan segitzen du korrikak, ez dakiten zuten gaituzun, Udane, alaxe baldin bada, konta iguzu, Kaskante inguru horretan segiro antzematen den. Udane Arbeo lankideak itxuraz ez dugu behar bezala entzuten, ez dakit oraingoan entzuten ote gaituen keinuren bat egiten baldin badugu orduan jakin dugulako. Aurrera Udane, Kaskanten zegiro dugu, konta iguzu pixka bat. Badirudi Udane Arbeo Kaixo guztio entzuten da? Bai, entzuten zaitu Udane, aurrera.
Bai, hemen kaskanterik aterata, badoa korrika aurrera orantxe bertan, txantreako korrikalariak eta kuadriak hartu dute lekukoa 723. Kilometroan eta bidean gara. Herribera zero dago, eguraldi bere egiten dugu, baina giroa ere itzela euskararen alde izugarrizko aldarriak entzuten ari gara Herriberan ere. Goizan ere adibidez, Kaparretxuko kuadrilla handi bat elkartu gara 700 baino kilometro garren baino denagotik, eta bertan esaten dute aurten Kaparretxutik ez dela pasako eta Herriberan ona gerturatzea erabaki dutela, de eredua dute eskolan, eta hori aldarrikatu dute beraien lekukan, ikusi behar da, Nafarroan euskararen aldeko aldarriak handiak direla eta Euskal Herria barrena labaizeta zabaltzen dituztela. Udane entzun ditugu, Kaparrotxuko ikasleak, eurak ere azterketak euskaraz egiteko aldarrikapena egina, segia, aurten korrika ez dela bertatik pasako, Kastejon aldera gerturatu direla. Zer nolako giro antzematen da, jende kopuru aldetik, kaskantetik tuterarako bidean bada, akaso gero eta jende gehiago batuko zaio korrikari, tuterako hirigunean barrena, barneratzen denerako? Jende pila ikusten dugu, errepidean daude, eta tuteran imaginatzen dut jende baina ikusten da reformonen Ez dugu behar bezala entzuten Udane Ardoren konexioa. Saiatuko gara, laster batean Udane, ziur laster batean joko dugu. Berriz ere, noski baietz, korrikako ibilgailu horietara, bertan ditugulako bidali bereziak, edonola ere, kaskantetik tuterarako bidean galdetzen genion, eta alaxe erantzuten zigun jendetzare ikusten dela dagoeneko, eta aizu ez dakit nik ez dakite baten batek kalkulua alaxe egin duen, baina guardi partea arratsaldeko 3 laurden gutxiagotan normalki Herribera aldean etxetik esateratzeko diture ere izaten da, espaldin bada derrigorrez lanera joateko beharra izaten, giro benetan beroa izango du korrikak guardi partean tuteran, miren. Bai, hori udan izaten da ohikoa, baina martxoko udako eguardi bat ematen du, beraz, baliteke eguardian jende gutxi egotean. Nik uste dut ez, igandea da, martxoko lehenengo beroa eskertu egiten dira, eta gaur tuterak erantzungo duela uste dut. Tutera kalera aterako dela berriz ere korrikari ongi etorria egitera. Alaxik uste duzu, Tasio? Bai, dudarik ez. Bai, ikusten da, herri guztietan ze jendetza biltzen ari den, eta ez da, gainera, susperketa hori ez da berria, aspaldiko urtetatik dator, eta ziur jendetza ongo dela tutera. Ba, laxe, kaskantetik tuterara bidean, korrika martxa betean, eta gu ere pozarren ikusi besterik ez zenolako giroa duten bertan, arratsaldeko 3 eta 4 ordubiak eta 4 jotzeak diren honetan, dira, gu ere pozarren gaurko saio berezi honetan, tuterari ere dagokion tokia eta aitortza egiteagatik, eta nola ez saio berezi honetan, bertako kontakizuna zuzenean egiteko lan hauengatik. Jibi jaba, jibi jaba, jibi jaba, jibi jaba, ez da entzuten, jibi jaba, jibi jaba, harmonia, jibi jaba, herrian euskara, Herriberan, haupa txandrarra, haupa, mesedez deskuineko karrilera, kotxeak heldu dira, gure burua babestu behar dugu, euskara bezain beste. Eskuineko bidera mesedez, eskuinera marratxuriaren, eskuinera, haupa txikiak, haupa! Ea lekuko hori, gora, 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 hori! Gu aurrera goaz, baina zuek joan lasai, zuen erritmoa! Jibi jaba, jibi jaba! Jibi jaba, jibi jaba! Haupa!
Andrea. Haupa zuek, eskerrik asko Erriberara etortzagatik. Korritzera, zuren beroa sentitzeko. Eskerrik asko. Apa, neskatilak, aupa, gora zue, lekuko hori gora, gora, arro sentitu, disfrutatu kilometroa, oso ondo, tipitapa, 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 hemen gaude, Erriberan ere, oso ondo. Sonekia utzirik gazten nintzalarik, Parisan txartu nintzan kurazez beterik, plazerrez goxe eta buria masirik, behar niala ala gera bizi, bostetan geroztik, nigarre egiten dit, siberrua zure. Eta doinu artean Xiberrutz entzuten dugu orain. Xiberuko errege talde ezagunak lekuko ere hartu zuen, aurrekoan maule inguru horietan, eta tira, hazen olako fusioa, korrikak dakarrena ederra, hau bai euskal koktela, baina Mirenek aipamen berezi egin nahi dio korrikalari bati, izan ere, badakizue korrikan markak hausteko joera ere izaten da, edota tira, korrikarekin bat egin eta kilometroak aurrera eta aurrera, Miren begiz jota duzu baten bat, aipamen merezi omen du. Bai, ezin begiak kendu daramat, badago hor korrikalari bat pankarta eta presoen ikurra daramana, eta fijatu nahi zen ezkioztik 20 kilometro pasadia, eta oraindik hor dago, gainerat batzutan pankarta lekukoa daramanaren gaineraino joaten da, orduan oraindik sasoiko dagoen seinale, eta bueno, horrelakoak ere aipatzekoak direla uste dut, ez? Gehieno konformatzen gera dagokigun kilometroa nola hala bukatu eta egitera, baina gero badaude beste batzuek korritzea gustatu gogoko dutenak, baina aldarrikatzeko baliatzen dutenak, eta momentu horretan agian egon zitekeen leku freskoago batean bere entrenamenduak egiten, eta hor dago, bere aldarrikapena etengabe goian mantentzen, gutxienez 20 kilometro, eta uste dut aipatu egin behar dela, behondaiela horrelako atletei ere. Bai, eta gero, tuterako kuarrila horrek ala ere, eta tuteraraino joateko asmotan, eta halako begira da bota dute, nola? Kilometroa bukatzen badego. Nahiko alan kilometroa osatzen, nahiko alan ez da, Tasio? Bueno, nik izan dezakit nire errekorra da 16 kilometro. Ara? Eta esan behar dut, korrikak eraman egiten zaitula. Eraman egiten zaitu. Nik olakoak entzun ditut. Eta nik egin duan krosa handi luzeena izan da 10 kilometrokoa. Bilboko krosa eta santutxukoa urte askotan egin dut. Baina korrikan sartzen zeranean, normalian nahiko astirosoaz, ez da karrera baten martxan. Eta gero bestetik eraman egiten zaitu. Eta nik Bilbo alde batetik bestera, zeharkatu buelteka, 16 kilometroko... Neri honekin gertatzen zait beste gauza askorekin bezala. Teoria badakit, baina praktikan ez dut lortu sekula kilometro bat bukatzea, ahalegintzen ez beti ume txikiena eskutik hartzen eta esaten, nekatzen zeranean esan, eta normalian neu naiz umea baino lehenago nekatzen dena. Beraz, ekimena zoragarria da, txalotzekoa da, mila esker, Euskal Herritar guztiei, euskarari ematen diogun auspoagatik. Eta ia kilometro bat bete arazteagatik, ez da? Ia. Ni tokatu zen lekuko behin eramatea, eta bazpada ere ja prestatuan nindoa, eta esanan nion lagunari, zun ere ondoan egon, eta ikuste dezunean mingaina ateatzen detela, mesedez hartzazuzuk. Ez da niretzat egina, behar bada horregatik miresten ditut hor 20 kilometro daramaten horiek.
Tira, edo nola ere ikusi dugu adin hainbat lekukoak aukera ezberdinak ematen dituela eta bakoitzak bere ahalegina, ia da salbuespenak ere egiten dituela korrikak tarteka eta mantxotu akaso lekukoa hartu behar duen horrek merezi duelako tarte hori eta tira, ez da dena hain laua eta bere ñabardura eder horiekin korrikak tarte ederrak utzi dizkigu bat gauekoak esate baterako ikusi duzue Aitona Amonek itzen dutela lekukoa eskuan eta tira, oinez egin dute eta korrikak aukera hori eman die. Gero beste batzuk ziztu guztien egin barko zituzten kilometro batzuk, baina tira, ezue horretarako gaude, batzuk ere tira egin barute, beste ere parte hartu ahal izateko. Bilbon ere parte hartuko duzu, Bilbo handian ostegunean itzordu azenolako itzulia egingo duen, hemen izango gara noski baietz, baina azenolako itzulia duena datorren ostegunean, eta zio? Bai, bueno, ez dakit zenbat egingo duan, baina nik uste dut 3-4 kilometro bai egingo dugula. Eta ni beti eroitzen naiz Bilboko imagina lehen urtean, Gran Bian sartu, eta ikuste horrelako jendetza. Emozionatu nintzen, izan zen bizitza osorako grabatuta gelditu zitzaidan imagen hori. Ez nun pensatzen nik, honen proiektu hau sortu zutenean guk lagun handia genuken Joseba Campo. Eta bera ibili izan hori koordinatzen gehi mate hori. Eta horitzen naiz, nola etorri zitzaigun egun batean, Baskal ondoren hori, esate, idea badakar, hori. Eta saldu zigun korrikeren idea, zer diutzen zaizue? Zaila ez, zaila ez, hainbeste herri, baina trafikoko baimenak ere hori, bai, lortuko dugu hori. Eta, bueno, geroztik euri asko egin du. Bueno, hogeita hiru edizio, besteak beste. 54 urte. Bai. Herri honek hori erakusten duelako, ez da? Egun gris, ilun, narratz asko ematen dizkigu, batzutan etxipenerako tendentzia izateraino eramaten gaitu ikusten dugunean injustizia batzuk bereganatu dituela herri bezala, baina gero beste batzutan eguzki ateratzen da eta ikusten dugu, espero ez ditugun ekimenak txertatu egiten direla, jendearen izaeran, emozionatu egiten gerala errepikatuak izan ere, ikusten dugun bakoitzan jendea pozik dagoela Nafarroako herriberako mastien ondoan, edo Pirineoetan gauez bengala baten argitan dijoanean, oraindik ere emozionatzen gaituzten ekimen asko daude, eta urtengo leloa ederki etorria, herri arro askotan, ez? Etxipenera eraman gaitzaken herri honek arrotzeko arrazoi asko emate dizkigu, ezta? Ikusten duzu itzuli honetan, tuterara bidean dijoala gure korrika eta gero eta jende gehiago batu zaiola, hori ere bada zerbaiten seinale, eta tira gure irrikitan. Ikusten duzue, errepideko seinaleetan, kaskante, tarazona bera ere markatzen du, Fustinana, muga-mugan, eta muga-mugan euskaraz bizitzeko behar gorri horretan ere ikusten duzue ahaleginean, baina giro ezin hobean, eta Tasiok lehen aipatzen zegun ez dela halako ezin ikusirik, baizik eta aukera gutxi, ez da? Eta azkenean gizarte mailakaketak egiten direnean baita hizkuntzari dagokionean ere, horrek ere bere ondorioak dakartzala. Honek guztiak nola baiteko mundu berbera partekatzeko aukera horrek mundu bat baina gehiago batzeko ere aukera ematen dugu noski baietz. Tira, gaiteroen txandare bada, Fustinanako gaiteroena, hor dago elkartarena, familia ezberdinek ere lekukoa hartzeko ohiturare hartu dute, eta bide horretan ikusten duzue, sasoia etzaiela falta, eta guztiek ahal duten moduan, eta baita aurrak bizkar gainean hartuta ere, ikusten duzue lekukoak ez duela ez inondik inora bizitasuna galduko, ez noski. Hemen gaude! Hemen gaude! Ipitapa! Gora lekuko hori Fustinana!
Balaxe, ikusten duzue, Tuterara bidean hortxe gora bera batzuk baitugula. Akaso probestuko dugu tarte hau Donostiara berriz ere jotzeko. Gaur eguardean manifestazio jendetxo egin delako, Palestinarekin elkartasunez, eguardeko 12:30 deitutako mobilizazio izan da, eta une honetan pentsatzen dugu oraindik ere bertan bilduta izango dela jenderik okerrez baldin bagara, bai, hortxe ikusten duzue irudietan. Zenbat eta zenbat batu diren haize horraziaren buelta horretan, Palestinarekin elkartasunez eta genozidioari stop leloarekin bat eginez, itxasertzean, gogoratuko dugulen aipatu dizugu bezalaxe, gazatarrak ere itxasertzean daudela, baina itxasoa mortu bilakatu zaie eta une honetan ihesbiderik ez, laguntzarik ez eta suntsiketan nagusi dela, erabateko genozidioa eta munduko potentziak oraindik ere berau geldiarazi gabe gizarte izango da, akaso giltzea izan dezakeena eta bide horretan euskaldunok beste behin ere ez dugu amore eman nahi izan eta ugari izan dira euskal sortzaileek deitu duten mobilizazionekin bat egin duten euskal herritarrak. Miren, Tasio, aipatu nahiko zenukete zerbait, mobilizazio horren amaierako irudi dagokienean. Baina irudiak inpaktatu ez nuen, espero haizearen horrazean bukatzuko zala edo hor emango ziotela amaiera bagenekien, eta ohituta gaude toki hori libre ikusten, haize irekita ikusten, hainbeste herritar lurrean eserita ikustea Gazako zerrenda gogoratu dit, ez? Inora mugitu ezin duten herritarrak, norbaiten laguntzan eske, irudikatu ditzake hor ederki, eta unkitu nau. Nafarroako ikurra, Korrikak Nafarroak Euskal Herria batzen gaitu, Palestinak ere Euskaldunak batzen gaitula sentitzen dut, eta bai, irudikatu ditzaket Palestinarrak itxasoa eta besterik ez daukaten horiek. Hainbeste saldukeriaren aurrean munduan ikusten den utzikeria hori ahaztura nahi izana, ez gertatuko ez baliz bezala denon aurrean genozidio izugarri bat gertatzen ari da, eta lehen agitzen ginen eta eskandalo edutzen zitzaigun konzentrazio zelaiak egon zirelakoz bigarren mundu gerra garaien eta ondoren. Hau askoz okerragoa da, askoz ere makurragoa da. Nik uste dut jendearen gaiztokeri nabarmenena badirudi labur biltzen dela han gertatzen ari dena. Eta honelako ekimenak itzultzen diote egiari duintasuna. Nola baita zenaz, denak ez gara salduak, badago sensibilitate bat, badago borondate bat honelako sagazkeak geldiarazteko, eta beraz, eskerrak emateko moduan, sortzaile guzti horieri, Euskal Herriari duintasuna itzultzeko modu bat. Hori etxek beraz, Donostialdeko irudiak, gaur eguardean egin duten mobilizazio jendetsua izan den horren irudiak direnak, eta arratsaldeko ordubi terdiak jotzear direla, laster batean helduko da berriz ere Tutera aldera korrika, eta jendetza espero da eguardi parte honetako ibilbide horretan zehar. Lehen pasadizo egin du, baina ziur oraingo honetan benetako jendetza izango dela, Tutera erdialdea zeharkatuko delako korrikak. Gogorekarri nahi dugu edonola ere Tuterari aitortza egin diogu, baina ez dugu alde batera utziko tafalla esate baterako, izugarria izan delako. Gaur gauean Garesen, Iruñerritik azken batean Tuterara bidea egin du eta irudi zoragarriak utzi dizkigu korrikak, ikus ditzagun, benetan ederrak izan direlako. Venga, aurrera, goaz! Aurrera, dio! Oso ondo, Mañeruko! Ederra zaete, ederra! Ekidaki bekane, artitu! Beka, farmacéutica, beka! Artitu, lepokoa! Tipitapa!
Aupa zuek, 625 kilometroa, Euskararen aldez 625 kilometroa, Osasun etxeko langileek erositako kilometroa, eskerrik asko AEKako korrika laguntzeagatik, bultzatzeagatik, Euskara gure eskualdean ere bultzatzeagatik. Eten guztioi eskerrik asko! Aupa, aupa, aupa! Aupa! Eskerrik asko AEKako kilometroa erosteagatik! Aupa! Momentu honetan Amaiurrek dauka lekukoa, aupa, aupa! Gozatu! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Aupa, aupa! Momentu ederra! Goaz, aldapa gora! Zuen erritmoan, bale? Poliki-poliki, tipi-tapa, tipi-tapa! Lasai, lasai! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eta bagoa, lekukori erdian, erdian! Osoko, tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eta dagoaz, bagoaz! Zelako meritua horrela korrika egitea, zorionak aupazu! Baina begiratu aurrera badaezpada, tipi-tapa, tipi-tapa! Jose, aupa, Jose! Aupazu! Aupa, aupa, txalo bero bat beraren zap, mesedez! Gora zu, gora, Jose! Jose, eta? Aribi, aupa, bikote, zen polita! Horrela azte egun berri bat, mesedez, zen polita gora zuek! Izugarria da hau! Lasai, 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 lasai! Eta aurrera segitzen du Kaskantetik Tuterarako bidean korrikak entzun dituzue. Jose eta Maribiren kilometroa benetan unkigarria izan da, faltzesen, gauean zehar izan da hori, Iruñerritik bidea hartu duelako korrikak eta noaindik barrena Elortzibartik tira, Gares eta beste hainbat toki zeharkatu ditu, Maineru, zenbat eta zenbat herri, eta baita Tafalla ere, benetan ikusgarria izan da, Tafallako zeharkaldi hori, eta Tasio. Aipatzen zenuen, badagoela desberdintasun bat aitatzeko modukoa, Tutera eta Tafallaren artean. Iaz Nafarroinezen lekuko ere hartu zuten dira, ari zinen aipatzen irudiok ikusten ari ginen bitarte horretan? Bai. Joan zan urtean, Nafarroinez egin zen Tafallan, eta orduko alkateak hitz hartu zuen, eta esan zuen espresio bat, ni oso deigarri edutu zitzaidena, eta erabilizun espresio izan zen, nosotros somos el eslabón perdido. Mi padre sabía euskera, mis hijos saben euskera, eta guk ez dugu ezer jakin. Baina oso importantea da, Tuteran, Tafallan, badago oroimen bat, beraien antzinekoek euskaldunak izan zirela. Eta beraz, beraiek ere euskalduna diela, galdu dute momentu batean, represioagatik, faktore ezberdinagatik, baina berriro ari dira berreskuratzen hori. Tuteran aldiz, hori antzinagotik dator, eta ez dago oroimen hori. Eta ari nintzaizun esaten, ikastola, aurre eskola zenean, ikastola berri hau sortu gabe, enteratu ziren, ikastolen arteko bilera bat zegoela Iruñan. Eta bilera ondoren, bi guraso, nik enituen ezagutzen ez zu gulako zera eta eskatzen dizugu gauza bat, erakutsi behar dizugu nun ari geran euskera, ni esan ditzu ikastolo zuzendarian nintzen, eta entzungo zuten edo ez dakit nola zegoeten ezagutza hori. Hiru izan genuen, guazen. Bazkal ondoren guazen, hartu kotxera guazen Tuterana, eta ikusiko dugu ikastola hori. Ikusi genuen, erakutsi ziguten nian, esan genuen, ez da posible, orandik gu, 15 urte lehena hola ibili ginen,
hori, eta gure oroitzopen oso garri zegoen, ikustea, oraindik ere 82an, 3an edo noiz izan zen hori. Bueno, joan ginen horrengo astean federazioen gana, esan ginen, datu urtean tutera nahi merda, Nafarro oinez. Venga, bultzatu behar tuteran, ja nola baita. Orduan, bi guraso, joan ziren bilera horretena, nola baiteko laguntza bila, lotura hori egiteko, eta aliatuen bila, tuteran behar genolako zurgaz batzuk eman, eta nahi izatu dago. Guraso hainek, hartu zuten kotxea, joan ziren, enteratu ziren bilera bat zegoela, eta han aurkitu zuten norbait, edo ezak noren bidez, eta lotura egizuten modu horretara, eta pausuak emateko. Gaur egun hori martxan da. Argia ikastola da tutera. Argia ikastola eta dagoeneko ezaguna da, eta baina ze hasiera zailak eduki dituzten ikastolek orokorrean, eta batzuek lehenago eta besteak beranduago dena ditugu hortik pasatakoak, istorioak kontatzeko, baina zuk esaten dezuna 80. hamarkadan batzuek dena emantzat bizi zutelakoan, eta beste batzuek oraindik ere nolako egoerak, bizitza dituzten oraindik ere, ez ditzagun ahaztu Beskoizteko ikastola botatza dijoaztela herritik, eta oraindik ere euskaraz ikastea haur askorentzat militantzia bat dala ez dezagun ahaztu, eta guraso hoientzat inguruak ere presio bat eragiten diela, egin duten autu politiko bat delako, ez? Euskaraz ikastea gaur egun ere autu politiko bat delako. Orduan, horrelako egoeran euskara ikasten duten hoiei oso eskertuta gaudela. Oso eskertuta gaudela. Eta ez da bakarrik, Nafarroko erdibera egoera euskara ez da legala, baina iparraldean ez. Horregatik esaten duen Beskoizteko ikastola eskolaren. Eta iparraldean euskararen presentzia asko zabalagoa da, baina administrazioan aldetik ez dago babesik, herri lanari esker mantentzen dela. Ikusten duzuen, kartela horretan gainera jartzen du, que viva el euskera de corte sabera. Tira, hemen ikusten da. Halakoetan badirudi ez dena euskara zuzen bikainean adierazi behar direla, eta akaso lotxa gutxiago, konpleju gutxiago eta gehiago, ez da? Badirudi atzerapenarekin dabilela, kaskantetik tuterarako bidean korrika, ez dakigua, ordu zehatzean 3-4 gutxiago horretan helduko ote den tuterako hirigunera, edo nola ere ikusten dugu errealeko lagunek dutela lekukoa, eta segidan hartuko dutenak ospitaleko langileak direla, eta hori ziurrenik Espainiako erreginaren izena daraman tutera ondoko ospitaleko langileena izango dela, beraz, hain urrunez gabiltza, beraz, gure kalkuluen arabera, ospitale ingurura gerturatu ala, bintzate tutera kanpoalde horretan bada, ez dugu ahaztuko, tutera portu lehorra ere badela, beraz, akaso geografiaz eta gure lurraldeen antolaketaz gehiago ikasi beharko genuke, eta ez da, ez bakarrik hizkuntza kontua, akaso urrunago bizi garen euskaldunok ere gehiago jakin beharko genuke geure lurraldeetaz. Tira, ikusten duzu hortxe, larrialdi zerbitzuetako sarbidea hortxe bertan dela, beraz, Sofia Erregina ospitalaren albotik badi joaunez gero sarreran, eta tira, tuteraldera bidean noski baietz. Gaurko egunean zehar kontatu dizuegu tutera inguruetan egin duen itzuli hau, korrikak garrantzia ere baduelako, garrantzi berezia, eta akaso egunak aurrera joan da, atzean utziko dugu, ezta, herribera, baina azenolako ahalegina urte osoz egin behar dutena, tira, euskararen berreskurapen horretan, eta euskaraz bizitzeko urrats horietan, baina ikusten da, badutela balio berezi bat, eurak eta hori umorea da, irudimena, eta badute alako nortasun propioa, hau guztia egingarri egiten duena, zalantzari gabe, ezta? Eta badago persona bat, asko tuteran, baina bat
arduradune izan dena 2 urtetan, Alicia Uribarren, izan dena, izaten ari dena Euskararen alima egiteko bat, ez da bakarra, baina Euskararen alima benetan urteak eta urteak daramatzen gau eskoletan Euskara erakasten, eta Euskara maite duenez transmititu egiten du maitasun hori. Eta orduan, horrek ere balio du, hizkuntza bat maitasunik gabe, Euskara maitasunik gabe ezin diteke transmititu. Bakarrik ezagutzagatik edo teorian ez behar du bihotza jarri eta esan ere badauka bai. Alicia Iribarrenen izena aipatu du, eta Xeok Aikako ordezkari ere izan da. Akaso hori ere zoiko izan da, historikoa ere izan da, Nafarra, Herribera, emakumea, Aikako buru izatea, hori ere garai berrien irudi ere izan da, zenbat kontu oraindik ere konpontzeke ditugunak, baina tira, halako urratsak ere balioan jarri behar dira eta noski, eta jauzi gora baita ere. Aprobetxatu dute akaso itzala, ez? Itzala ere badutelako, ene bada, eguzki bete-betean, eguzki galgatan dabilelako korrika, tira, eta haze sasoia dutenak, gaurko unez ere korrikarekin batein dutenak, eta Mirenen lagunak ere hortxe segitzen du, Euskal Presioen etxeratzearen aldarrikapena daraman, ikurra daraman korrikalariak, ez dakigu, honezkero zenbat kilometro egin dituen, baina tira, aipamena ere mereziko du. Eta gero aurrak, ze arrotasunez daramaten lekukoa, baina ze pozik uzten dioten besteei. Aurra ikoste egiten zaie, eskutan dutena partekatzea. Eta nik uste dut lekukoa, hori da ez, korrikaren esanaia, euskara eskutik eskura pasatzearena, eta etengabe mugitzea, ez goroldiorik egiteko euskarari, baina nahi bereziki polite egiten zait aurrak ikuste ditutenean, natural beste bati eskaintzen. Aurrak protagonista direnean, protagonismoa uztea, heldu askori gertatzen zaion bezala, koste egiten zaie, eta oraintxe bertan ikusi dugun bezala asko ikusi ditut. Eta hortxe ikusten dituzue, ospitaleko langileak direla lekukoa hartu dutenak, ze, aizue, akaso, badirudi, herrigoraz asko hitz egin dizuegu, eta ia da, lehen sektorearen industria garrantzitsua dela, benetan Herribera aldean eta Tutera aldean, baina ikusten duzu ospitaleko langileak ere hartu dutela, ez da, azken batean komunitate oso bat badelako, ospitaleare badagoelako, hezkuntza zentroak, udaletxeak, administrazio ezberdinak, eta bizi handia hori, eta eguneroko bizitza hori euskaraz egin alizateko izugarrizko ahaleginean dabiltzala. Esango dizugu Turterara gerturatzen ari dela, benetan gertatzen dena da, esaten digutela, atzeratena badaramala korrikak, beraz, segideare emango diogu noski baietz, eta esandakoa, honetan, kaskante nahikoa atzean utzita, Tuterara sartzear izango dela laster, 23. korrika. Une honetan, Sofia Erregina ospitaleko langileak dira, lekukoa eskutan arro-arro ikurriña dantzan daramatenak. Tuterara iritsi da, Tolosara iritsi da, Baionara iritsi da. Apa, eskerrik asko, ospitaleko langilea. Eta hauen nortzuk eta dantzaria dira, palote haua, Aldezarreko palete haua. Txalo handi bat, eurei ere. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Hemen gaude. Hemen gaude. Eta 20-lau-0-0 Tolosa eta Gurain dupla eta bidean ta Mesiele Krep musika urbana, ja. Hau da gure folklorea. Apaione, haupa, lekuko hori gora. Dantzan eta euskaraz eta egon behar den toki guztietan, eskerrik asko. Tala handi bat. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa,
Hemen gaude! Hemen gaude! Herri beran ere! Herri beran ere! Aupa zue! Herri berriak laguzarren ondoan. Venga, zina izarpegi ezagunak ikusten, oso ondo. Aupa tutera, aupa ribera. Hau da gure eguna, venga, lekuko hori gora. Nafarra garelako gu ere. Kartel horrek dion bezala, bortestik berara. Zonifikazioari hor dago! Eta ipatzen genuen tuteran barrena laster izango dela, eta aldezarreko palote hauak ikusten genuen lekukoen eramale, egia da orain arte paloteadores entzun izan dudala soilik, baina palote hauak ez aldezarreko palote haua, hobeto esan da, askorentzat ez ezaguna izango da, ezta? Baina dantza garrantzitsua da. Bai, azkenean gure kultura uste duguna baina anitzagoa da, eta horrelako ekimenek erakusten digute, ezta? Ez dela dena trikitixa, ez dela dena fandango eta harina. Euskal Herria ikusi genitun, musikoak dantzan, ikusi genitun pastoraleko personaiak pastoralekoak ez barkatu, maskaradako personaiak ikusi genitun lekukoa eramaten eta paloteua egiten dutenak ere bai. Euskara badalako jota, badalako irrintzia, badalako txalaparta eta badalako gaita. Eta bideo horretan gainera aldezarreko palote hauak lekuko hartu du, baina atzean etorriko dira, beste hainbat ordezkari eta besteak beste esango dizuegu, izango direla Argia ikastolako lekuko hartuko duten ordezkariak, izango direla Beterri Peña edo elkarteko ordezkariak, eta tira, tuterako hainbat elkartetako ordezkariak tartean ere izango direla, tuteran barrenak askantetik tuterara bidean korrikak dagoeneko bere metroak badituelako. Esaten danean, bilako gadela euskerak hainbeste irautea, egin dituen represio eta gobernun aldetik programa oso luzea, azken 2 mendeetan Espainiako estatuaren politika izan da euskara desagertu araztea. Modu batean bestean, momentu batzutan asko zorrotzago beste batzutan. Baina beti estrategia hori, estatuaren estrategia da desagertu araztea euskara eta kultura. Baina nire uste dute euskara batez ere jarraitzen duela herrian errotuta dagoelako. Eta gero, modu batean bestean jakin dugulakoz euskara eta euskaldunok jakin izan dugu zabaltzen eta ez izten klabe batzutan. Ni beti izaten dut euskara batuaren pausua, nik ez dakit handik 10 urte beranduago halko zen, alderdi politikoen arteko talka ondorioz, ez dakit posible izango zen. Baina momentuan asmatu zen. Eman zen urratsa oso importantea da, eta ez da ematen toki guztietan. Hizkuntza asko daude, gelditu dienak guztiz horrea izkutaturik, ez dialogos gai izan momentu batean, hizkuntzaren batuera lortzeko. Euskal Herrian lortu genuen. Nik badut kezka, orain arteko asimilazioak gainditu ditugu herri bezala eta horrela, baina nahi hurrengoak kezka sortzen dit. Oso herri euskaldunetan aurren eta gaztetxoen erabilera eta bereuntza dijoa eta itxurazko inposaketarik gabe eta asimilazioa, eta ni badut kezka. Nik ere bai, kezka dudarik ez, eta kezka ona da, baina nik badut esperantza, ere? Bai, esperantza da kondenatuak esaten zuen. Baimenarekin ikusten baduzuen lasterketan A ereduko irakasleak, hau ere deigarria da, ze nolako ordezkaritza dugun gaur korrikaren baitan korrika,
A ereduko irakasleak ere lekukoari heldu diotelako, ez dakit dagoeneko nola esan barrote diren gauzak, ikasleek eskatzen badute, irakasleek eskatzen badute, gurasok eskatzen badute, non ote dago kontua, berriz ere akaso pareta zenbaitzuk, eta horiek ere ereisteko jaio zen korrika, eta tira, horretan ere segituko dugu. Atzerapen zertxo baitekin badijoa gaurkoan korrika, izan ere besteak beste ordu honetan lekuko hartu dutenak, orain dela 21 minutu hartu hartzuten, tira, bere gora bera horretan dijoan arren ez dugu uste inolako arazorik izango denik korrikak, eta ziur gerora zertxo bait berreskuratuko dela denbora, eta une honetan esan da bezala. Aldezarreko palote hauak hartu du lekukoa, A ereduko irakasleen txanda da orain, eta laster berriz, Beterri elkarteak hartuko du lekukoa, elkarte aski ezaguna, euskaltzalea, eta tuteraren bihotzean egoitza duen elkarteen zuzeneria. Egin ginen, izunan jonande, nortasuna eta izaera gorde gabe, kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakuste arren. Etxean kale, euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi du. Ega bezo agora! Zabera egidezakezuzu, euskaraz bizi nahi du goizean goizik. Batutera! Naia da baizik. Ipitapa, tipitapa! Lanean lagun artean. A ver, amendik ere lagunak badaude, ez da? Eskerrik asko irakasleak, bihotz-bihotzez, azken metrotxoak, eta ia Jonanderren aurra ez dugun erortzen. Venga, Jonander! Euskaraz bizi nahi! Euskaraz bizi nahi! Ipitapa, tipitapa! Ipitapa, tipitapa! Hemen gaude! Hemen gaude! Herri beran ere! Herri beran ere! Euskaraz bizi nahi du goizean goizik. Nafarroa osoan, euskara! Zientan besto nire naia da baizik ez egiten. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, da gauza bera egin dezakezuzu. Euskaraz bizi Bagoaz, tutera! ez da amespat nire naia da Laizter daukagu, eramale aldaketa. Prestatu, azken metrotxoa gozatu! Arro egon, arro! Ipitapa, tipitapa! A ereduko irakasleen lekuko edo txanda aipatzen genizuen, tira, hori ere erakusgarri bada, zein den egoera eta euskaraz ikasteko behar hori irakasleek ere gaur errepidera eraman dutena. Eta arabalakoak ere gertatzen dira, emozioaren emozioz, izaten dira alako gertakizunak, dira, aurrera badoa, lekukoaren pusketa bat ere akaso, erdibidean geratu ote da, ez, dira, alako estropozuak ere gertatzen direnez, aurrera dijoa korrika noski baiet, eta irakasleek ere lekukoaren aldaketa, aipatzen genizuen besteak beste, tuterako elkarte hainbatek hartuko dutela orain zera lekukoa, eta une batez aldapa gora horretan gelditu behar ere izan dute, ibilgailuak ere bere beharrak dituelako, eta ikusten duzuen zutela amorerik ematen, zenolako martxa dara ematen, tuteran gaur korrikako partaide guztiek eta tuterarrek noski baietz. Euskaraz ekintzak antolatzen dituzte, euskara ikasten dute hainbat kidek. Eskerrik asko, bihotz-bihotzez. Eta hau zuena da, hau zuen korrika da, zuen kilometroa, eta gozatu, bale? Txala handi ba Beterriri! Bazile bat barra eta kolpe bat bueltan pagoa. Arro tutera, arro!
Argi kalean, arro! Leio bat bera eta oiu bat kanpora Errepidean gaur berriz Bagaude tutera Irazterkotan Aztuko ez dugun ura Aztuko ez dugun Tipitapa, tipitapa Tipitapa, tipitapa Berritut Eta Beterri elkartearen txanda duzue orain eta furgonetatik bertatik aipatzen zuten moduan azen olako ekarpena egiten duen elkarte honek euskaltzaletasuna sustatzerekin batera zenbat ekintza, zenbat gauza, zenbat kontzertu. Elkarte ederra dute gainera, ohiko moduan eta inguru hauetan ere beharra izaten delako, halako freskuraguneak eta babesguneak ere behar izaten direlako, ez bada ziertzoagatik, udako kolpe, bero kolpe gogorrengatik, tira, euskaltzaletasun ere sustatzen dute tuteran eta hori Beterri elkartaren eskutik badator eta lekukoa hartu berri du. Eta esango dizuegu, eurak izango direla hain zuzen ere dagoeneko 40 urte bete dituen Argia ikastolakoei lekukoa pasako dietenak, beraz euskaltzalen txanda da une honetan eta euskaltegia izango da ondoren lekuko hartuko duena. Beraz, gaurko saio berezi honen azken txampan sartu gara eta ikusi nola jaso berri duten lekukoa Argia ikastolakoek, oker espaldin bagara, eta esango dizugu zehatz-mehatz, zenbaki eta guzti, Beterri elkarteko ordezkariek Argia ikastolakoei emango dietela txanda. Tutera nere! Tutera, arro, euskaraz! Tutera, arro, euskaraz! Urbiltzen zara esanez, gabadeik edeko da bere sekretue. Venga, tutera! Geu bizontzat Aguas, baua! 2, 3, 23! Arro herri korrika, arro herri korrika. Venga, Beterri, venga! Bat, 2, 23 noski baietz, eta ikusten duzu Beterri elkarteko ordezkariek dutela lekukoa euren eskuetan, eta lasterratorela 7, 4, 7, 7 eta 53 lekukoa, berezi izango dena Argia ikastolak 40 urte baditu honezkero, eta zenolako ahalegina egin dutena eta egiteko dutena oraindik ere, eta Beterri elkarte euskaltzaleak emango die lekukoa noski baietz eta laster batean izango da, esan da bezala Argia ikastolaren lekukoa. Tutera, gaur animotxu noski baietz eta jendea batzen gero eta korrika luzeagoa, ohiko moduan suge koloretsua bilakatuko baita eta oraingo honetan ere Herriberako hiriburua, bart Iruñean eta Fallan, Garesen eta zenbat hirigunetan egin duen bezalaxe, Tuteraren txanda heldu da, eguardi parte honetan, korrika 23-garrenak Tutera koloreztatuko duelako. Tipitapa, tipitapa! Hemen gaude! Hemen gaude! Arro tutera, arro euskara ikasi! Arro tutera, euskara erabili! Biak eskuz eskuen murik leku ez da herriak, argazki bat ipinin lasterka egina, bioz musu irrintzinik maiera gina. Kontuz telekukoa ematean, kontuz. Eskerrik asko, Beterri! Eskerrik asko! Eta Argia ikastola, mesedez, poliki. A ver, poliki joango. Hemen jendetza dago, kalea estua da, Venga. Eta ikusten duzu Argia ikastolak heldu diola lekukoari eta zeinen ederra argazkia, hunkigarria zalantzari gabe, belaunaldi berriak, Tutera euskaldun horrek oraindik ere etorkizuna, zenbat eta zenbat eta beste horren beste egiteko bidea zabaltzen noski baietz, korrika 23-garrena, salto eta brinko pozarren eta jaigiroan ikusten duzu honezkero zelako jendetza batu zaion korrikari, tuterarrak beste urte batez euskarari
gogor eta sasoitxu heldu diotelako Arro herri noski baietz eta Argia ikastolak lekukoari aspaldi heldu zion, baina oraingo honetan korrikari ere berriz heldu dio eta ikusten dituzu ikasleak, irakasleak, gurasoak, herri oso bat, ikastolak berak, ikastola herriaren motor ere badelako eta ikusten duzu pozarren guztiak bat egin da joazela korrikan atzean. Argia ikastola! Hemen gaude! Hemen gaude! Argia ikastola, beti egongo data. Bai, egia da, hemendik esan diate, gogoratzeko, datorren urtean, gure ikastolak, Argia ikastola 40 urte beteko ditu. Ospatuko dugu! Ospatuko dugu! Bai ala ez? Bai. Haupa, ikasle gehiago. Haupa, hobek eldurtzuak. Hau ezautzen dut. June zara, June da, eta bestia, Unai. Zelana, hasi zarete, Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Hemen gaude! Hemen gaude! Zurekin tuteran ere! diote xoria. Hala, poliki. Venga, ikastola oso ongi. Beti ikastola gurekin, euskararekin, aikarekin. Apat! Eta hemen. Venga, azkena. Salto bat, azkena. Argia, salto bat. Bat eta hiru, salto! Bat eta hiru, salto! Sondo! Argia ikastola hunkigarria ezta, uste dute irudi hauek edonor hunkitzeko gaitasuna edo boterea badutela, 40 urte datorren urtean beteko ditu, baina tira, hamarkadak honezkero barne bilduta dauzkan ikastola da, June eta Unai lekukoa hartuta une honetan, baina ikusten duzu ikasle txandaka doazela, eta herri edo hiri oso baten motor ere badela ikastola, eta tira, lehenago ikusi duzu, aereduko irakaslek ere heldu diotela lekukoari, beraz, tira, tutera batuta eta helduen alfabetatzean ere garrantzia eta ekarpen handia lehen aipatzen zuen Alicia Iribarren Tasiok euskaltegiaren txandare helduko da laster eta oker ez baldin bagara honezkero hartu du lekukoa Argia ikastolak elkarte euskaltzaleak ikastolari eman dio lekukoa eta ikastolak berriz euskaltegiari izan ere urte guztietan mahatzen olako lana euskara maitatu, euskara maitatzen irakatsi, euskara erakatsi ezagutzera eman eta euskaraz bizitzeko aukera edo atea zabaldu duen tokia delako euskaltegia eta ziur askok eta askok bereziki maite duten tokia. Ikusi, besterik ez irudia. Tutera gaur korrikarekin bat. Tutera euskaldun bat nahi dugulako, tuteran ere euskaraz bizi nahi dugulako. Arro herri tutera! Tipitapa, tipitapa, korrika! Tipitapa, tipitapa, korrika! Entzun dezatela esan dezagun ozen, tuteran ere euskaraz bizi nahi dugula, euskaraz lan egin nahi dugula, euskaraz ikasi. Tipitapa, tipitapa, korrika! Tipitapa, tipitapa, korrika! Tuteran ere euskaraz! Alde gotetik ekitera egin behar dugulako jauzi, ez delako nahiko alde gotea. Egin behar dugulako ekin arrotasunez, horrela baino ez delako izango arro herria. Hau
Tipitapa, korrika! Tipitapa, tipitapa! Apa! Harri gara Euskaltegiko ikasle maiteak, hau pasue! Txalo handi bat! Arro! Euskara ikasi, arro! Apa! Patri! Josu! Juanka! Ez ikusi ez dituan asko! Eskerrik asko zuek zarete honen arrazoia! Ikasleak! Herriberan arro euskara ikasi! Arro herriko rika, arro herriko rika. Bat, bita, hiru, salto! Bagara, arro herriko rika. Haupa, haupa, herri gara euskaltegia, haupa! Haupa, ikaslea! Tipitapa, tipitapa! Ingo dugu pixkanaka, bale? Tipitapa! Hemen, gaude! Herria rosarean hemen gaude! Parnon. Biotza pilpilean tik-tak-tik. Tuteran ere! Mingaina Zute ikasle gehiago! eta mira, kukukulu musu, como poporiko. Ikasle gehiago! Txalea ez da eroriko. Mingaina Agotzon! Apagotzon! Haze hau zapore ederrarekin utziko dugun gaur zuzenekoa badakizue, zuzeneko bereziare tutera aldean euskaltegiko ikasleak, irakasleak, tira, haze egun berezia, pozpozik ikusten ditugu hazen nolako lana izango zuten, korrikaren antolaketan baita ere, urte osoko kontua ere badelako, pozpozik ikusten ditugu. Agurtzen hasi beharko dugu penaz, baina agurtzen hasi beharko dugu, tuterako azken metroak badirelako hauek, tasio, azken hitz batzuk, azken mezutxo bat, honezkero, gehiago geratuko gineateke ez da, pantailari begira, badualako hipnotizatzeko gaitasuna korrikak ez da. Ani izango nuke herri hau martxan dagoela, eta ez dagoela gelditzerik herri euskalduna egingo dugula. Ba, entzun dezue, martxan den herria, ez dela gelditzerik, Miren, zer diozuzuk? Ni berezik unkitutan nago euskaltegiko ikasleak ikusita batzuek adina handikoak eta esan dut. Tuteran euskaltegira adina horretan joaten denak maitasunetik bakarrik egin dezaket, zerdik ez du praktikotasunik gure ikuspegitik, horrez dago oposaketak prestatzen dagoen jenderik ez dutelako aintzat ere hartzen euskara, maitasunak hurbildu ditu euskaltegira eta asko unkitzen hau. Ba, unkituta, hipnotizatuta, badakit korrikaren jarraitzaile ugari zaudetela, pantailaz bestalde, 24 orduko zuzeneko hau ez da ez edonolakoa, eta tira, horretan segituko dugu ez ahaztu, Baionara bidean oraindik ere geltoki gehiago izango dituela korrikak, etanik gabe noski, baina hirigune garrantzitsuetenetan hemen izango gaituzuela, gaur tuteran izan garen bezalaxe, Gasteizen ere izango gara bihar iluntzean, izango gara Bilbo handian ostegun arratsaldean, eta baita Donostia alde horretan ere larunbat arratsaldean, eta noski, Baionan igandean zuek ere bertan espero zaituztegu, baina izue beti ere badakizu aukera duzuela, irisgarritasunagatik, etxean zabetelako etxean, egoitzan, espetxean, urrunean, tira, Hamaika Telebistak ere zerbitzua eskaini nahi dio euskal komunitateari euskaraz, eta gertutik noski baietz eta hemen izango gaituzu, eta gaurko korrikako leloetako bat hartuko dugu gaurko bukara honetarako izan ere, biba euskara, izan Cortes edo izan bera. Eskerrik asko, beste bain ere hor bestaldean izateagatik museozi bat. Korrika, alo herri korrika. Hemen da 23. korrika. Jarraitu zuzenean Hamaika Telebistan, web orrian eta sare sozialetan. Gainera, web orriaren bitartez, zure kilometroa deskargatzeko aukera izango duzu. Erreserbatu ezazu Hamaikako web orrian eta prest dagoenean zuzenean bidaliko dizugu. Sartu irubebikoitza.hamaika.eus/23 korrika tarian eta ikusi aukera guztiak.